Arratsaldeon guztioi bai. Bai, finalen gaude ja.
Eta bestalde fedatzaileak, kapitainak etxup, topean joten dana. Swordman, Mapatxe Rabioso midean, Kei Txamazazpi adekarri bezala, eta Sirgus Support rolean daukagu. Bai. Bai. Ez dakigu, ez dakigu. Kade horrek, gainera jakinda partida gehiagotatik atera dagoela informazio hori, agian lagunkorra izan zaie top laner olako bat ukitzea, ez? Kade altuakin. Bai, oianean, Momesek kadea izugarria dauka, bi partida hauetan, amasiko kadea, nahiko borobila, kadea horrela bi partidetarako. Eta Fire Swordmanek berriz, kadea pixkat bajoa dauka, ez? Zazpi partidetan hartua, eta ba, ikusi egunez, orain arte, Fire Swordmanek egia esan, kadea nahiko altua dauka bere taldeari dagokionez, ez? Eta hori kide gehienetan egoten da. Bai. Bai. Eta beste azak. Bai, bi aldiz, azken bi partidetan, eta hori da. Bai, teamfight arloan potentzial asko atea zuen. Bai.
Bai, momentu batze, Podrigi, eseio entzuten usteet, livean, eh, ez du ematen, ez. Ni bakarrik ez dute zeit, ez dakit esatik handan. Baina, bai, begiratu, begiratu. Bale, ba, urrengo ditugu adekarriak, ez, Gaubeltz, berez taldeko kapitaina, kade izugarriakin, hiru partidetakoa bai, baina kade altuarekin, eta ondoren gure ate maitatu hau, Cage, amazazpidena, eta ba, kadea nahiko antzemakorrak dira, ez? Nahiko berdinduak, baina kontuan izan partiden kopurua horre badagoela, ez? Hiru gau beltzek eta keitxek ba, zazpi. Eta berez, hain kadea altura heltzea, ba, gero eta partida gehiagotan, ba, em, gero eta gorra egiten da. Eta support, bari, adekarrean kalean berdinan ibiltzen dena, ditugu hiru partida, txordei dagokionez, eta Sirgusen zazpi partidak. Hartu ditugu datuak ateratzeko kontutan edo hartu ahal izan ditugu. Eta txordok kadea altuagoa dauka, baina hori komentatzen genduena ez, partida kopuru hori ere hor dago, eta Sirgus izatez, suportantzera, neko kadea altua dauka konparatzen badezu bere adekarriakin. Osea, adekarriak ite ditun kilak normalean suportan kadean ere ikusten dira, ez? Asistentziak eta horrela. Beraz, ba nahiko berdinduak baita ere bi hauek. Bai, eta dragoi eta baroi dagokionez, Euskal Gudari Santarrak 3 dragoi partidako, nahiko 3 dragoi horrek esan dutena da, agian partida baten ez dute batez lortu, baino normalean beste baten adibez, bostera heldu aldira ez, eta potentziali batea dragoietatik. Eta baroiak berriz, 0,76a, beraz, edo ez dute behar baroik irabazteko partidaik, edo ez dute hainbeste garrantzi ematen, eta nahi dute, ba, adibidez, trap bat egin, ez, baroi aldean, edo teamfight bat sortu baroia berreskuratu beharrean. Bestalde federatzaileek, dragoiei eta baroiaekin gertatzen da berdin, kadea zenet, media altua hartzen, eta ba, late ari dagokienez, ba, objektibo gehiago lortzeko aukera ematen zietela horrek. Bale, bueno, oain pentsatzeten entzungo zait dela amendik, zeatik. Arratzaldeon, faio txikiate onda ez daki zeatik emititzeko programak nire mikrofonoa ez du detektatu, leheno funtzionatzen zuen, baina, bueno, utzi egin dio. Eta, bueno, nola mila programa euskaten hirikita, ba, bueno, zoratu egin da. Eta, bueno, pixkat hori izaten nahi ginena, ez? Bi datuak ikusitugu, bi taldeenak. Eta, bueno, komentatu dituguna pixkat gainetik pasatuko ditugu. Izan dia, ba hori, azteko topean larra eta ketxup ditugula, larra 4,5koa dauka, kadea, ketxupek 5,88koa. Eta mezaten genuen, bi partida jokatu ditu larra, bi partidetako estatistika dauzkagu, larraren, bai larrarenak. Aldiz ketxupenak 7 estatistika dauzkagu, beraz, ketxupek irabazten du kadea aldetik, eta gainera 7 estatistikakin beti ere normaleago izaten da jistea, beraz, ketxupalde horretatik goia, hobeto.
Eta, bueno, gero zuk jungla azaltzen zenuen eta aiten nuen aipamena zen Momesek bi partida dauzkagu kontutan hartuta eta bia perfektak izan ziela, beraz bat egin dauzkagun horiek estatistika, bat Shintzaokin jolastu zuen, 8-0-11, bestea berriz Amumurekin 4-0 bederatzi, eta horrela lortu zuen bataz besteko 16 batekoa izatea. Eta Fire Warmanek hori bi txapeldun ditula batipak gustoko estatistiken arabera, bat txogaz irabili izan du, neko ondo gainera. Eta ero playoffetan ikusi genuen Azak izan zena, eta batipat erabilizun bigarren da hirugarren partidan playoffekoan, eta oso ondo etorri zitzaion hasieran gankeatzeko eta hain ondo ez, baina gerora ondo etortzen zen taldeai laguntzeko. Eta, bueno, gero azaldu izuetenak Euskal Gamineko oso ondo azaldu izuete, beste guztia. Eta, bueno, pixkat, baita ere aipatzeko egiaz ahaztu aurretik, federatzailak taldean ADC eta suporta errepikatu dena, neikotan errepikatu duten konboa izan dela Graves Ani, beraz, gaur baneatzen badute Eusko Udari Santarrek konbori, ez badakigu mentzat garbi dutela konbori forte dagoela eta kentzia nahiko diotela. Eta, beno, momentuz, egia esan, bi taldeak oso parekatuta irutze zait iristen diela. Biak oso talde indartsua dira, eragutzi dutenez txapelketan zehar. Liga eran Eusko Udari Santarra partidu guztiak irabazi zituzten. Federatzailek aldiz guztiak irabazi zituzten batezik, justu Eusko Udari Santarren aurka galdu zutena. Bai. Eta pikea edo... Bai, eta hainako gogoratzen dut partidure izan zela oso disputatu izan zela, beraz, final hau ere espero dut oso disputatua izatea. Eta, bueno, baitare komentatu jarri dugula orain erabat modo torneo jarri dugu, eta ematen digun aukera da, semifinaletan, playoffetan, goratzen du pentatien egon zela erorketa bat deskonektatu zela, beraz orain norbait deskonektatzen bada bi taldeak pausatzeko eskaera egin aldute, bueltatzen den arte, eta hori, aukera hori dutela, beraz, espero ezagunez izatea arazorik, bi taldeetako inork, eta besterik gabe, bueno, partida sortzen jungo gea, pixkanaka, eta Euskal Gaming, zuk ze espero duzu bi taldeetatik? Nik esango nuke pik eta ban noien horre ongo da jolasa gehien bat, batez ondo pentsatu badute, pik eta ban egin eta itxu jun lehenengo banetatik, jakiteko ea beste taldeak ze jolasten duen edo ze ohitura ditun. Beraz, horrekin eta gero kontuan izan da bi taldeak neko ona diela, eta finalera horreitik edu diela, objetibotan hor joku egongo dela. Bai, nik nire ustez kalitate gehiago personalki edo, individualki akaso dauka, federatzaileak talde dauka, baina talde bezala ez dakit ohituta daudelako ibiltzen, edo zergaitik, baina Eusko Udari Santarrak talde bezala fuerteago ikusten dut. Halere, Bai. batek daukan abantaila hori beste aldetik konpentsatzen duela iruditzen zait, beraz, oso berdintu daudela. Nik ere horrela pentsatzen dut, ikusegu Eusko Udari Santarrak ian esperientzia gehiago dula, talde bezala, eta federatzaileetan batzutan ikusi bat aurrerantz joaten eta talde atzerantz zijoala eta pixkat taldearen talde izateko muin hori
pixkat falta egin zezeela momentu batzutan, Ez da esate talde hola txarri danik. Ez, ez da inondik ere. Eta bueno, ari dira sartzen, pixkanaka. Vale, ba. Apagazteko. Eta uste sorpresa dula, Teodoriko jolastuko dula. Hasi zen Teodoriko jolasten zeakin, Eusko Udari Santarrekin, lehenengo partido batzu jolastu zitun, gero ez genuen izan, bere partez txordo izan genuen. Eta, bueno, oain itzuli ala emateu. Baia, pres gauden eta... Bueno, kage alde batean dago jarrita, bere taldeak inez dana, ez dakit ja separatzen hasi. Eta larra dago zai, bai, gar txordo faltako zaigu, suporta. Bueno, baita ere aipatzekoa, txordo kriston zenbakia zauzkan, support modurako, baina berez, ibili da, nik ikusi izan dituten estatistikak zeditu izan aldegun hirupartietan, hiruetan desberdina igintzun. Batean jungla juntzen, bestean topea juntzen da bestea supportea juntzen, eta hiruetan oso ondo ibili zen. Junglan 4-0-6 amaitu zuen, topean 8-0-7, eta support moduan 1-1-14. Beraz, oso todoterrenoa dela esan dezakegu. Bai, taldeko komodina. Bai. Deitzi zaio baita, Ba ez da bat ere, ez dakit... Ba ez, esaten ari ginena ez, bueno, komunikazioare zida dituztela federatzai taldekoak esaten dute, beraz, pixkat itxoingo dugu. Eta... Esaten ari ginena, ba hori, txordo komodina edo suplente oso erabilgarria da, ikusi dugu, 3 posizio oso ezberdinetara jun eta oso ondo moldatuela 3etan. Beraz... Olako suplentea eukitzea guztua da, ez? Bai. Eta gero gain... Ez dago lan biden erra eta gero topa ez dala etorri eta sartze zu hau eta... Zanetatik. Eta ero gainera daukate beste suplente bat, ultraeroia, hemen izan duguna batzutan komentatzen gurekin, eta... Are ere suplentea zen. Eta lortzen dituzten konpontzea komunikazio arazoak. Zu oso bajo entzuten omentzea. Bai, posible da. Ea pixkate... Bai, ezkelengo aldiz da Manbelekin emititzen deguna. Bolben nahi dizut. Beraz, aberroan hobeto entzuten zean. Vale, ba. Ea horrela. Izan ere, arazoat emititzeko programa honek guztua asko eukiko nuke, emango luke, aukera emango luke entzaitea. Soinua programa bakoitzarena igo edo bajatzea. Artara zenbait altutu eta gesteko niko. Begiratu erdatze seguru badaukala. Ez bada berak berantzata eukiko dute komplementun bat edo aterata. Eta behiratu horkoet. Urren gorterako.
alere urrengo demoraldia pentsatuta daukagu iraietik aurrera egitea. Leistean ukiko dituzue berri guztiak eta txapelketaren informazio guztia beti bezala Gamerauntzian. Baina, bueno, idei izango litzateke Twitchetik emititzen hastea, hartara txata eta askoz komodoa da guretzat. Eta ahaztu zaiguna da esatea, hashtaga daukazutela, hashtag Gamerauntzia LOL, zuen dudak, zuen komentarioak usteko, eta gu irakurtzen jungo gehala, pixkanaka. Eta bueno, aber ba, arazoak konpontze dituzten. Bueno, hemen zeitzen dugu, arazo txikiak. Eusko Udare Santarrak esaten digu prest dela, baita federatzaik ere, eta lehengo partida hasiko dugu. Aber ba, azten dian piketa banak. Eta pantailan ikusten aizate, bai? Piketa banana, gragaz baneatuta. Neko ban tipikoa, junglarako. Bai. Neko fuerte dago azken aldi honetan. Bat ez mobilidadetik eta teamfight aldetik bai, ze ultiakin bat guztiz, bere taldetik guztiz kanpo utzi dezakezu eta... Bai. Eta errez irabazi. Warwick ere baneatuta. Zack baneatu diote. Playoffak ikusituztela antzematen da. Ez eta Zack asko metan ez egon, ez dakit merez izango lioken Zack bat hartzea final baten, ez? Bai, bi ere baneatu dute, egia esan Devoradore berriarekin oso forte dago bi, Kayle bezala, eta Eusko Udari Santarrak Morgana baneatu du, eta azkeneko bana federatzaien aldetik izango da. Morgana baneatzeak joko ematen du, ze horrek esan du suporta duko dula, batez etxaia mugitzeko aukera, ez? Bestela Morganako hori, ea jarrita, bai. Suporta guztiz jokoz kanpo jartzen du. Eta azkeneko bana ani izan da, arraroa, leheno izan dugu behai, gaina justu behaiek erabiltzen dutela ani askotan, eta bueno, pentsatu dute ez erabiltzea. Eta bueno, gaubeltzek Ziberra aukeratu du, Mapatxe Rabiosok aukeratu du Txinzao, zeurunez junglarako izango da, gero swapa egiteko. Eta Ketxupek aukeratzen nahi da Shen, berak eramango dena zeurenik topera, bai? Orain oso modan garri da, Shen. Bai, ez supportan zera baita ere, tauntarekin. Bai. Eta tankeatzen duenarekin, ultiakin baita, kristan utilia dauka. Bai. Support bezala. Tres izango du Teodorikok support moduan, Momenzek toperako aukeratzen nahi da. Naiz eta Momenz izan junglerra, junglerra azkenean, Jarban aukeratu du. Ekari. Amumu jokatu izan du uztet Momenzek. Ez ba nago geizki. Jolastu izan du. Bai. Jolastu zen bai. Ramos. Ba, Amumu azkenean. Bai.
pike on bat horrela gankeoak errez egiteko, eta gero leitan tankeatzeko, bai, berez. Disengage horrela, bere ultiakin eta zibirre ultiakin edo kanpora edo barrura egin dezakete, beraz. Eta, bueno, aukeratzen nahi dira, ADC-a eta supporta. Caitlyn daukan momentuz aukeratuta Kagek, eta Zergusek jan aukeratu du. Nami ez da, ustakit ikusi dugun txapelketan zehar, support moduan. Eta bai, Nami aukeratu du. Ikusiko dugu, bai. Eta Caitlyn ADC moduan. Azkeneko bi pikak Eusko Udari Santarrentzat. Falta zaizkigu topa eta mida. Eta ze pikatzen duten. Beraz, xen gora jongo da. Ez da support izango. Ez, gora jongo da bai. Eta, Oriana eta Enar. Eta... Kombo politin dezakezu horrekin. Amumu Nar eta Orianekin. Ikusko dan ondo atatzen eta teamfight politen bat egara ikusten dugun. Eta momentuz Mapatxe Rabionzoen zetaregide aukeratzen midlanerra. Victor daukate momentuz aukeratuta. Ez dute momentuz pikeatzen. Ongi pentsatzen ari dira. Bai. Oriana horrei nola egin aurre. Bai, daukaten CC-akin ez dakit merezien hola, asesino mobilidade gabeko bat edo gehiago saltatzen ibiltzen midlanerren bat, ez? Bai, adibidez ari bat ezalakoa. Adibidez. Eta, bueno, azkenean Victor aukeratu dute, egia zen Victor fuerte dago. Eta, bueno, Baruz izan daike aukera, baina Baruzek Victorren arazo berdina auka, mobilitate falta hori, erdia. Bai, eta kontuan izan da Euskal Udari Santarrak kombo zea bat daukatela, erdiak dian harrapatuko zaitute, eta katu. Da, bueno, oen denbora itxoen beharko dugu, betiko 3 minutuak. Eta, bueno, taldeak esango izkitzu egu, Eusko Udari Santarren aldetik, topera Larra Zazpinarrekin, junglara Moumen Samumurekin, midera Oitximaru Orianarekin, ADC moduan Gau Beltz Ziberrekin, eta Teodoriko Support 3ekin. Eta bestalde, federatzaileetan dugu Ketchup top lanean, Shen batekin, junglan Fireswarman Zinzadekin, erdian Mapatxe Rabioso Victor batekin, eta beko kalean Nami eta Caitlyn, Cage eta Zirkus. Bai, eta, bueno, betiko 3 minutuak. Eta, bueno, komposizio aldetik zuri zein gustatzen zaizu gehiago? Euskal Gaming? Ni komboak asko gustatzen zaizkit, berez. Beraz, oingoan Eusko Udari Santarrekin joan. Bai, falta izan da Jana hori, ez? Jana hor bot linean, benetako seguridade eman aldizu disengage horrekin, Zenamin ultia disengage egiteko balio du, baino ez da inera inkorra. Bai, hori batipat gero teamfight bat dagoela Ziberrek bere ultia botata lortuko luken abiaura hori. Batipat Teodoriko eta Momesek norbait engantzatzeko. Eta zuk esan dezuna ez, Janaren ultia oso ona izango zen hor, disengage hon bat lortzeko. Baina Nami aukeratu dute, ikusiko dugu. Akaso Namirekin komodoago sentitzen da Zirgus, ez dakigu. Baina... bueno, batez ikusten egin izan arazoak izango dira Zibirren berekuak, kasteoa ez dakit, baina nahiko denbora ematen du reakzio bezala
hori jartzeko, ez? Eta gehala, segurazki Caitlynek ez du behar izango, ze daukan rangoakin berez, tradeak eta oso seguruin alditu horratzean. Bai. Orduan, bueno, bi biren aurka sartzen nahi basa, agian sustoen bat emateko, ez? Justo akatzea zoaz, eta geal eta bere udaulakin, adekarria salbatzeko, agian. Bai, eta gero, kontutan hartu hor dugu Shenero hor dagoela beti bere ultiarekin. Hori da. Eta ADC-ak salbatzeko bale izan zake. Eta jungla aldetik, Xinzhao. Xinzhao, bueno, bakigu mina asko egiten dula. Ez dakit zein duen, mina aldera ingo duen, edo tankera ingo duen. Logikoa nahi izango zen meta dagoen bezala tanke aldera egitea. Baina, bueno, devoradorea azkenean atera denean, ez daki Xinzhaorekin zen moduz moldatzen den, devoradore berria. Baina posible litzateke aprobetxatzea hortaz, ez? Ze adibidez zenbait txapeldunekin, baneatuta dagoen birekin, edo Caitlyn izugarri fuerte dago. Eta, bueno, egia da pixkat arreskatzea dela, zea berri batera, egitea. Baina askotan arreskatuta lortzen da, saria. Eta, bueno... Eta gotoen zan, lehenko partida dela berez, ez dago hainbeste presioa, azkeneko partida bat bezala, ez? Orduan, bueno, ikusiko dugu nola doazen gauzak, eta ea nola reakzionatzen duten taldeak. Eta, bueno, partida kargatzen ari da. Ikusten nahiko zeate kargako pantalla. Eta bazpare konprobatuko dut. Bai. Eta partida aztera doa. Bitaldeak hemen daude, prest. Erosketa egiten nahi dira, momentuz. Nahiko erosketa komunak. Shen horrek eskudua erosi du. Pixkat... narren aurka baki, narren bumeran horrek nola desgastatzen jutean. Eta pixkata, bai, pixkat, ze aguantatzeko eta bizitza errekuperatzen juteko. Eta ordenatuko ditugu, beti bezala. Eta bitaldeak hor ikusten ditugu, nola dauden. Ez da ongo linearen kanbiorik, gauza horiek LFS-an ikusten dira, baina hemen jaz dira ikusten. Ez dut uste. Irtera polita izango ditzateke, batez beko adekarriari dagokionez, zibirrei farma gehiago usteko, ez? Ze Caitlyinek soneatu ingo du gehien bat. Zeresek ez badu oso agresibo jolasten. Bai, ikusiko dut Teodorikon itzueloera zer mauzkoa da. Egia zen, lehenengo partida bat edo bi jolastu zituen, enentziko horatzen, uste bakarra. Eta neko ondo jolastu zuen, beraz. Ea zer moz egiten du. Xintzaoz gorrian hasiko duela ematen du. Eta kontuz nar horrekin, eta, bueno, badakite Shenek ere zeurunez ikusiko zuen nola jarri duten alboan guarda hori. Eta, bueno... Beti ikusi dugu hori Fire and Wardmanen aldetik, ez? Beti jutea bufo principalaen, red o bluaen aldera, egite lehenengo, eta gero... hori juten da berriz beste... Bai, kampamentu... Beste aldean dagoen hori da. Bigarren mailako kampamentutara juten. Hori da. Hombre, asko launtzen maizu taldeak egiten bufo hori, gero ondo datorkizu.
junglatzeko, ze gorriakin adibidez oso azkar astentzia junglatzen. Baina, adibidez, oin topean, nibelo bateko desberdintasuna dago, Bai. farmeatzen utzi ez diolako, edo nar lehenago egun dalako bere kalean. Bai, Beraz, eta... ez dakit hori ze puntura arte zango dan. Lehengo gankeoa. Bai, lehenengo gankeoa, eta... Kontuz, momez bizitza gutxirik junda, eta... Ez... Gutxigatik ies egiten nahi da, eta ez, ies egingo du. Eta ez dakit... bai, gezki... Bai. Flash ederra, zirkusek, ude horrekin, bai. Ondo baiteatua, apatxi. Bai, eta federatzaileak taldea oso ondo ibili da, talde guztia azkar junda. Namik ere bola ondo sartu dio, estuneatzeko. Bai. Eta... Espero baina. Ezokan guardik hor eta justo buxea flasheatu indu ku hori botatzeko. Eta, bueno, lehenengo killa federatzaileentzat, Namirentzat, bueno, supportantzat, ez akaso freskile egokiena, baina, bueno. Bai, bueno, kill bat da. Bai, talde bezala, errespetu hori emate izu, ez? Gutxigati, baina horretik goaz. Eta, bueno, pixkanaka, aidea, farmalnetik nahiko antzerako bitaldeak. Eta, bueno, ikusten dugu larrai daidela, aizaila, ketxupi kastigatzen ez, denbora guztian. Narre daukan poke horrekin, eta kontuz Momez, bai. ondo erabilita hor karramarroa, baina ez du jarraituko. Bakin nar kale utzi dula. Bai. Eta, bueno, narrek goiko tribusean guardeatu du, baki zintza oso aktibo da bilela, eta listetorre dira. Eta hor botean, trade desegokia onda hor federatzen zat. Bai, eta, bueno, kageira ikusten dugu bizitza ardia, baina gutxego daukaula, eta poziorik ez dauka sendatzeko. Egia esan, gehala badauka, ez dauka erabilita, baina, bueno. Eta kontuz larrarekin, zintza horrek, flasha, baina... Irutzen zail larra, bai, hor geratu da, ketxupentzat eriotza. Eta ganka midean, ez da nahi bezala irten. Ez dugu kua konektatu. Bai, akaso hor, eta goian, nar oso asko pusatuta saiatu da borruka egiten, eta txinzao atzetik sartu zaio. Kontuz bera datorreta, Amumu, Nami hilda dago, eta gutxiatik ez egingo dukaek. Lehen goriotza zibirrentzat. Ez dakit Amumuk ez du... Batzutan hori gertatzen da ez, gankeatzen duzu, justo bat badago. Ze ondo egin da. Txarto bota du ea hor lekuz eta... Eta hor igual gehala... Ez dakit... Merezizunik hor. Manarik ez ezer... Ematen izun mobilidadekin geal horrek, zeia... Eusko Gera izantarraia behataz astu india ez, esan dute, bueno, gauet, bota azken basikoa eta eraman zazu. Bai. Bueno, bina empatatuta, eta kontuz gau beltz diabit hauzoa, bakio gau beltzek gustatzen zaizkola kiloiega akumulatzea eta gero mina egitea, eta bueno, espadoi arauzi du gau beltzek, aldiz Kailin piko batekin, eta, piko eta botak, eta zibirrek espadoia eta bota, beraz. Kailin horrek kontu zilu berko,
Eta ia esan, beko jokaldea oso polita izan da, Thresen linternakin, Amumu lortu, kontuz hemen gankeoa, eta bueno. Ez du Ba- ematen oin ja duko direnik, baina junglan barruan, behan janean daude. Bai, Dago, beraz, ez dakite dorrera jongo, suizidatzeko aukerarik daukan. bai. Ba, bai, ejekuzioa. Denborak. Ondo egin du Victorrek hor, oso ondo. Bai. Agian, ez da konturatu utzi diotela jarraitzei, bestela, zebazki basea ere bueltatuko litzateke, baina Bai, dudan aurrean, hobe, bai, baina bueno, baser azkarro itzultzeko erabat, ez? hori da. Diruik ez duzu galtzer, inoi asistentziak eta ez diozu ematen, beraz, azkar itzultzen zea. Akaso segundu batzuk itxaren behar dazula ireintzalako, baina bueno, maila honetan denbora gutxi da. Eta kontuz, Thresh ondok bota du, linterna, hor kastigatzen nahi diak Kailin, eta oso ondo, Eman indio azkenean. Eta Amumuren, Threshek berriz baduka. eta eriotza bikoitza, Bai, beraz, Eusko Uradi Santarren ki guztiak, Gau- alkarria ditu, bai, gaubeltze ditu. ba, Ea snowballa lortzen. Beste objektibotan batez ea dekarri izan da. Minori ondo etorriko ze. ba bai, eta lehenengo dragoia itera, Eman du. ikuste, eta bueno, mapatxe rabiosoa, Bai, urbilegi, ezin zera hor edronela sartu jakinda Thresh bat dagoela, ez? bai, Zen behia zu ez dakit, supportola CC gutxikin dagoela, ez dakit dagoen baten bat, baina baina Thresen aurka Q bat gainea. ikusten deu, TPA ere ikusi duen. errepikapena berriz ikusiko deun, nola zatorren hemen Victor. Eta Thresen gantxoa, eta bueno, narren TPA ere egon da, eta bueno, Eusko Udari Santarran talde osoa zegoen hemen behan, dragoia egiten aizian. Eta Amumu prenderra zaukan naiz eta ies egiten saiatu da. Baina azkenean ez du lortu ies egitea. Victorrek akatu baitu, eta lehenengo dragoia Eusko Udari Santarrentzat. Horraian, narrek esan, bueno, oinikilo bat lortu Tximaru. Bai, Tximaruak. Kanpo aurkitu dute Karramarroa egiten. Borman, beraz, kiba gehiago, berentzat. Bai, egia esan, akaso ez zuen teleporta bota behar, baina ikusiko zuen zeurenik dragoia ere egiten aiziela, eta, bueno, seguru. Ez, hor, ez du esperi izan, ez? Agian xen ere, pixkarte, narrek pentsatu, ostras, kontuz, segurazki beste taldea ere bertan dago, ez? Eta sartzea duaz. Bai, Eta xenen ultia kontuan izan da, ba, segurazki bera ere, osea, TPA botatzean duen ditu. Gero agian kontuatu da, baina eta kontuz, Thresh gora bota data, eta gau beltzentza besta eriotza bat, gau beltza, ja, bo, Bai, eta flasha gastatu arazi diote Namiri, gau beltz ja bildurra ematen du, bost eta bost utz, bost kilekin, eta ditun objetuakin hori da esaten gana, Threshek harrapatzen bazaitu. bai. Eta Thresh ere Teodoriko bere itzuleran oso ondo, 0-0-6. Eta Eusko Udari Santarrak atzetik hasi da, 0 eta 2 hasi da atzetik, baina bueno, oso ondo ari da itzulia ematen partidari, lehenengo dorrea zeuruenik amentxe eroriko da. Ez diote ematen minionek eta bertan egotea jendea hiltzen, ez? Bai, Kaletik irten behar izatea, baina. lasai farmeatu eta Hori da. ena zein dezala. Besteak, Hemen, bai, ondo ies egin dute. bai. Amongua zetorren, egia zen. Beraz, Threshek dobleakin ematen bazli oke, ba... Jokua gongo litzateke, baina disengage erara erabili du. Thresh. Eta, bueno, goian Meganar
Xeni kastiatzen, paretaren kontra. Baina ies egingo du. Eta barra egiten du. Pixkate egiten du, bai. Ku hori konektatu du izan balu. Teorikok. Eta, bueno, ikusten dugu Bea eta Goia oso puxatuta. Eusko Udari Zantarrentzat. Eta ultia Orianarena, estuna eta ultia Victorrena. Kontuz Oriana hori. Eta flasha eta... Eta mapatxeke horre induna gelditzea oso disrespect izen da, Ez du pentsatu, bizirik irtetza zindan. Bai, eta oso ondo, oso ondo. Akaso Bai. dorrea lehenagotik puskatuko zutela espero Bai, zuen, bai. Momesek. Baina ez da ondo atera, gainera atresakatu da, Teodoriko. Eta, kontuz, beste eriotza bat izan daiteke, bai, ziurrentzat. Eta, bueno, Bean oso agresio dabiltza alde batean, eta bestean dorre aspirata sartuta. Bai, hori agian torrea lehenago botatzeak kiston abentai ematen izu horrez. Nahiko mine indu torrei dagokionez. Eta, bueno, farmaldetik ikusten dugu antzerako da zela gauzak. Akaso goian dagoen diferentzia hori midarekin berdintzen da? Bai, goian diferentzia dago narrek pokioan gehiago sinisten dula, ez? Esan dugu, utziko bizitza gutxira, eta azkenean sartzean, lortuko dela hiltzea, baina nahi hau nukenik farm aldetik ze... Eta... merezidun nar bat, oza, xen batei bizitzak entzi. Eta hor ikusi dut 3x... Bai, egin ROM hori. Bai? Midera. Oantxe errepikapena ikusten ari gera, nola 3 zentorren. Midean etzun espero mapatxek. Ez. Ez, ben adekarria gau beltze basea junda. Bai, eta ben ikusten dut Teodorikok. Nola eta deun despegi gatu. Kartzela ultia, prenderrare bota dio. Eta, bueno, Orianak bola bota du, eta ultiara erabili du, akaso ultian etzeon beharrik. Ba espada. Bai, hori da, zeu esatezuna. Eta mideko torrea botein dute. Bai. Kontuz, Buah! Ze gutxi importa zaien. Ze gutxi importa zaien dana botatzea batei, ez? Ointxe bertan, dana da hain sobrauaz, berez. Amumun, bueno, egia zen, dragoia seguratzeko behai jungler gabe otea ondo datorkie, baina ez dakite amumun ultia hor beharrezkoa zen. Ba ez baita. Bai. Eta, bueno, bi guarroi garbitu dituzta, Bai, elkarlana. Bai. Eta, 4.000 aurre goitik Eusko Berri Zantarrak bidorre ere aportata dituzte, erdikoa eta botekoa. Eta ja zibirra sartuko ditun kritikoak. Bai, izugarria izango ja. Ze baduk aukerak ere baditu, dana baduka bere velocidad atake hori. Beraz, kritikoa sartzen bagu. Kontuz nar, Bai. aurreratu inda, xenen bila. Eta berriz arbatu dute. Bai, gaueltz, ona. Eta kontuz gaueltz agatuta dagoeta, bai, eta Caitlyn utzi diote eriotza. Fokus ona inda hor.
Justo zen irten bezain laster saltu indio baina, ez? Errepikapena ikusiko dugu. Tresek antxoa bota dio harrapatzen saiatzeko Namiri, baina ez da hain ondo atera. Bluea lapurtzen saiatzen aizian. Ikusten dugu nola saiatu dien Nami akatzen, baina Namik ultia oso ondo bota du. Eta hor gau beltz estuneatu du. Gero flashatu du Namik. Eta bueno, Victor iritsi da eta Victorren burstarekin akatu dute. Bai, komo guztia. Komo guztia. Eta, bueno, Kailinek ere ultia erabili du eta akatu dute. Eta eriotza bat, zehantzat, fedeatzaintzat, eta bueno, ratxa bukatu iote zeari, gaubeltzi, beraz, 500 urre izango ziela pentsatzet kage 17-rentzat. Bai, izan dira. Eta ea, bultzatxo horrekin kil gehiago lortzen dituzten. Zer, ja ikusi dute kapasa diela adekarri hiltzen, ez? Bat. Konfiatza dauka ointxe bertan Threshek eta batez beste oianean ez dakit hori onerako gertatuko zeion. Eta bueno, pixka taldeak hasi juntatzen, topekoak izan ezik. Alde horretatik Shenek abantaila daukaz, teleporta eta ultia izatean, edo zen momentutan batu daiteke teamfight batera. Narrek aldiz beti dependituko du ze izatean, eta bueno, kontuz, albotik eta atzetik sartu zaizkiote. Txinzao batez Bai. lortu dukila. Eta polita hor Shenena, eta Victorren ultiak min maximo egin du. Beti onda norbaiten gainean, hor daleketepego jotzen. Eta berriz ikusten dugu nola Nami eskuinetik sartzen zen. Victorren lehengo pixka kastigatzen zituen gaubeltz eta Uchimaruo. Nami alboti sartzen zen, guztiak linean jarretatzen zauden eta ultiakin perfekto harrapatu ditu guztiak. Guztiak ez, baina gehiena bai. Eta gero, atzetik sartzen zen Txinzao izugarrizko mina egin du, ondo egin du Sibirreitean fokus. Zebak, Sibir dago fede... erabiltzen hor, erabili du hor bestak urruntzeko, eta ondo eta zeo. Eta ero Shen etorri dagoitik, taunta botata estunatu ditu, eta baita, on momez ere akatzea lortu dute. Eta borrokaldetik oso ondo ikusi etor. Eta fedeatzaile pixkanaka errekuperatzen nahi da, Bai, ikusten nahi da, 3.000... Bueno, 3.000 ez... Bueno, bai, 3.000ko diru zorra daukatela. Eta Dragoia berroi izan dutan aterako da. Euskau gero izan tarra pentsatzet saiatuko diela 3. ere behaientzat izaten. Eta bueno, Nami guardeatzea jundala ikusi deu. Eta kontuz larra harrapatu dute. Larra bakarrik harrapatu dute. Baina ondo egin du, yes. Eta 3. dragoia, bastakit... Ondo, orain... Zeintza da izango. Oan bentsat borrokatuko dute, ez da izango leheno bezala Free Dragonak izan diala biak. Bai. Kontuz... Buf. Ultia hor, ez bere ala desagertu inda. Bai, eta Shen sartu da, baina ez du itxoin. Txinzao oso ulti hona Orianarena, eta... Kailin hori ze gutxirak edatuen. Eta bueno, Dragoia hau izan. Nahi gabe egin duten, baina narrek justo ultia egin dio Victorri
Ochimaru ultian barruan sartzeko, eta jautsi zaitu ikusten zese gainean. Ezin izan dut zari, bueno, ultia bota bakarrik. Eta bueno, berriz ikusiko du errepikapenean, nola Teodoriko jundan. Garbitu dute Warra, eta ikusi duenean War horrekin Nami hortza bilela, gantxoakin harrapatu du. Zeunen Kailin izango zen objektiboa, baina bueno, Zirgusek egan egin du. Eskuixetako bat, Bai, zeituan egin du, Ketchup ere neko azkarrakatu dute. Eta Orianaren, bueno, Momezen ultia egon da, gero Orianarena. Eta justo Mapatxa Rabiosoak jauze egin du borrokara, eta justu Orianaren ultian gainean aterrizatu du. Eta kage ikusten dugu libratuala gutxi-gutxiatik. Bai. Beraz, borroka hori oso ondo atera zei eusko gudari zantarrakei. Gaina dragoia hirugarren are behaintzat. Ketchup ikusten gara bai. Lekuz kanpo pixkat. Atresek kuai ematen dion, bai. Eta Momezentzat eriotza. Bueno, bairu dragoi eusko goderi santarrentzat, ez? Bai. Beraz, honek emango die tarte hori baroian pentsatzeko pixkat, eta ez dragoian hainbeste... Bai, eta hemendik aurrea besteak... Mapatxa Rabiosoak egan egin du. Fires Borman oso ondo sartu da. Bai. Eta hor, bueno, gutxenez bi baten aurka... Fresh faltarzen hor. Bai. Suporta badekarrien algoan egotea, eta ze jundalako jenarren bila eta jenar bakar-bakarri zegoen, ezun laguntzei behar. Eta bi baten aurka lortu dute eriotzak, baina bueno, goiko dorrea lortu dute baita ere. Tres hemen dator behan, Keldin harrapatzeko saiakeratan. Baina ez du harrapatuko. Ez du harrapatuko, iesein du. Oinez, base año. Bai. Ez da fio Keldin. Ba, ez bada. Vale. Eta, behatzi bi. Zibir. Ja, maituta ditu filofinitoa, bailarin espektrala. Eta pikoa egiten nahi da, zeurun ez piko horrekin jungo daitea... zango bet. Bai, last whispers. Hori da. Últimas palabras. Bai, últimas palabras. Bai, penetrazio horretanako. Bueno, egia esan, Orengoz, zintzak batez resistenzia magika eosi du. Horretik jausten da, horretik hainbeste biniten dio Zibirrek, ez? Ikusi hor bakarrik editu da Zibirren arka eta jaia akatu indu. Txintza hori de tanke iteraz da jun, Aldibidez Amumu bai, Amumu ikusten dugu tanke itera jundala, en Corazón de Hielo hori. Mole Ceniza eta... Komposizioan tan, zintzak berez mina behar du, ez? Eldu alda momentu bat, non txenek ultia bota behar diona dekarrei, ez dakit, hiltzea dagoelako, eta berez Fireswormak hiltzea bakarrik. Eta zintzau bat bakarrik minik gabe, ez dakit nola zeinei fokusa egingo diosun, ez? Orduan, bakarrik gelditzeke, baizu. Norbait gutxienez bera eramaten zu. Eta bueno, ultia gaueltzena, harrapatza bestea, Zirgusen ultia baita ere, dizengatxe egiteko, baina, bueno, Fires Borman horren hori da. Victorren ultia gaubeltzi, baina bizik aterako da, Shen albo ateti dator, baina, bueno, IS-eita oso ondo harrapatu dute, baina IS-eita lortuko du, eta... Ia, Threshek... Eta, haze ultia horioan arena. Ez du ikusi baloia non zegoen. Eta horrek, eriotza... Eta, Ketchupen eriotza baita ere, hau inibitzaia izango da. Eta baroia egitera jula izkebe. Eta bueno, errepikapena ikusiko deu.
Ikusten deu. Ikus daiteke errepikamenean, gau beltzek ze seguridade dukan bere gainez, sartu da basea inoia ia, batakatzeko. Eta ikusten dugu hemen gau beltzen nola ultia botatzen zuen, abiadura extra hori. Zirku saiatu da dizengetxa egiten bere ultiarekin, lortu ditu batzuk atzen lagatzea, baina gau beltzek daukan minarekin. Izugarria, mapatxerra eso saiatu da gau beltz frenatzen pixkat, baina mapatxe zeituan akatu dute, Meganarrek, eta hemen ketxupere harrapatu dute, akatu dute, eta Orianaren ultia orain izan da. Bai, eta suporta bera eman du. Dena, akatu indu. Eta baina ikusiko dugu, Orianaren ultia hor, eta Fergusei nola bizitza osoak entzen zion. Bai. Eta ikusten dutenez laugarren dragoia itera doaz, baroia ez dutei. Eta dragoia indute. Laugarrena. Lau dragoi egon dira partidan, eta laurak talde bat entzat izan dira. Bai. Eta oin izan izateke ordua beste lineak puxeatzeko. Erdikoa botata daukatela, bai. Eta ematen du botai puxeatuko dutela. Gau beltzek ultia erabiltzekotan dauka berriz, beraz. Dorre hau zeituan erorikoa ala ematen du. Kontuz, Amumu saltatu du zirguzi. Baina... Kua faio indu hor. Bai. Ultia, baina ez du inor jarraitu. Eta Orianaren ulti ona. Separatu dituzte ketchup eta... Oso ulti ona, Fires Warmanena, separatu dituzte eta... Eusko Bere Santarra galtzen aterako da, borrokan. Gehiago egiten dute. Zein diote fokusa. Torreai, berez. Bai. Beraz, sartu dira, fresh, sartu da Mumu, indute biek ultia, baina ez da inor jarraitzeko bezala, ez? Eta narrek, Meganarrek ez du erabili edo, ez eukan erabiltzeke edo... Ikusten, hemen errepikapenean ikusten nahi gehan nola ultia bota du hor zeak, Amumu gozo ondo. Gero baita ere Orianaren ultia ondo izan da, baina gero hor oso ondo erabili du Txinza ultia separatzeko Eusko Bere Santarrak, alde batetik Uchimaru eta bestetik Modimens eta Teodoriko. Eta oso zait zuten. Eta pixkanaga banaka akatzea izan da ez. Ketxuk usten deu Shenek errezakatu duela Bai. Oriana. Azkenan hori, armadura horrek eta maila espinas horrek, azken objektua, erosi duen azken objektuak. Emango dio aukera hori baten aurka Eta kontuz beltzak atzeko. Baiteatzen nahi diata, baroia, bai. Baina ez dia erori. Ez. Eta, kontuz ulti ona, Amumurena. Bai. Alare gaubeltzi Bai, kriston fokusa indie. Bai. Eta, ikusten deu nola zehatzen nahi dien, baina zail daukate Eusko Bere Santarrekoak amendik ere bizik ateratzean. Nere ustez arak azkeneo bi borroketan akatzea egiten nahi dien Eusko Bere Santarra da,
Oso bakarrik usten dutela Gaueltz. Gaueltze dauka mina, dudari gabe taldetik, eta oso bakarrik uste dute, borroka zirako ja hile egiten da, zeituan hiltzen da. Bai, esaten gendu bezala, Xinxaoren hor minak, baduka hor bere funtzioa, eta kontua izan, Xenek ez duela ultiak euki. Berez, ultia eukiko balu, keitsi gero bota, eta zer gehiago ere egingo lukete. Bai, eta bueno, Txinzaok garbi egiten du, borrokan sartzen danean, zuzenean Gaubeltzen bila juten da. Bai. Thresh agresiboak jolasten du, ez? Kilaen bila jutea. Eta hori azkenean Thresh horrekin defensiboki jolasten badezu, daukasun CC-akin eta Gaubeltzek daukan minaekin, resistencia magika daukan Xinzao bat zeurazki bota, teamfightetik kanpo utzi dezakezu. Berez. Eta ero biltzen du eztuna, sartzen dianean zendu lurre. Uste kanpo gravitazionala dala, ez? Izena dula? Bai. Lurreko eztun hori, hori botatzen du, eta batipate hor borrokan zona itxi horietakoen, aurrekoa izan dan bezala, botatzen du. Oianean ibiltzen. Eta ondo latzen, Bai. hor ondo latzen ditu, ze sartzen ditu eta estuneatuta latzen ditu. Bai, gain arte ez du hainbeste mine egiteko aukerarik, ez? Baina justo hori bere Santarren front lanei behin die, eta bueno, gutxi auki dute. Rotomar segundutan aterako da bosgarren dragoia. Pentsatzen nahiko dutela bosgarren dragoia lortu. Halere asko dizaie kostatzen useatzea beste lineak. Kontuz engage horrekin, amumu harrapatu dute, ez dakit harrapatzeko honena dan, ez Gaubeltz utzi dute Bai, nahi egiten eta bueno, ea Firestorman posible daukan. Bai, badauka. bai. Xinzaok, mina, eta oin, bi perkarriak, suportu baten aurka, ez dakit, helduko dian, bakatzea? Bai, iritsiko ja. Bai. Eta dragoia indezakete biek batera. Ez dut ikusi, Eusko Gudera izantarrekin dute fokusa, hiperkarri, baina bestalde fedeatzaileek pixkat horre fallo indute, ez? Worldman sartu daneako ja zibirrek bat edo biak atu inditu. Baina alare betikoa, Xinzao bizirik gehatzen da eta Xinzao zibirrena atzetik juten da. Eta zibir hiltzen bada, adio. Akaso niken Amumuren estuna botako nioke, Amumun ultiak inozeatuko netzake Xinzao harrapatzen. Eta Xinzao deleteatzen azkar. Zeruten zait, Xinzao azkar akatzen baute, asko aukatela irabazita. Ze ikusten da ez, fedeatzen taldetik, fedeatuta dagoena Xinzao bera da, 11-10 doa. Agian ez dira konturatu, ez? Ze, betiago puntu hori non, bale, dana botako dibuk Xinzao horrei, baina gero esaztu Caitlyn bat egiko dugula urrunetik nahi dunak eta ez dunak botatzen ez, eta ja baduka mineiko eta kritikoak ebai. Beraz betiago muga hori. Eta partia berdintzen nahi da, Azkenengo 3 borrokak irabazituzte zeak, fedeatzaik irabazituzte, eta leheno ez, baina baina ikusten dut pixkat Eusko Gudera Zentarrak zer egin ez jakinik. Baina erdia puseatzea pentsatzen dutela amateu, flash eta zea hori, gantxo hori. Honi izango izateke, ez justo gaina Victor harrapatzea horrela lekuz kanpo ez da, baina
Baina, bueno, ez da ondo atera eta Bai. zehingo diazu. Eta bai, erdia puxatu erreko luke ze dorrerik ez, eta inibitzaia botatu lezakete, eta gero rotatu tope edo botera. Baina, kontu ze, orain arte teamfight, azkenengo 3 teamfightak txarto joan badia, ez Bai. dakite merezi duen beste bat sortzea. Bai, zeurenik urro teamfighta eta gero, Eusko Bere Zentarre lehenoko bezalako teamfighta egiten bat, kontuz borroka, Kontuz, ultia ona zeana, hori handarena, bai. Fire Roman ja pixkat gehiago tankatzen du. Eta, bueno, gau beltzen bila jundia orain ere, Buah, ona. eta oin ere etzaio ondo atera, borroka, Eusko Bere Zentarri. Baina, bueno, hiru bizirik atea ia, Badago zerbait hor, nahiko arraroa ze egitan hartzen du Threshek eta mapatxerra sartu milisegundo, lehen teamfightan lehen milisegundotik ez? Eta berez, deletatu indute, ez du izan aukerarik ezer botatzeko. Beraz, min hori nik esango nuke adekarrien partetik datorrela. Shinzaonak entzen, noski. bai. Baina, karo, egiten duna Shinzaok, bueno, baroia zehantzat, euspedeatzaintzak, Shinzaok ondo egiten duena da, gaubeltzen bila juten da, eta gaubeltzek ies egiten saiatzen da, eta pixke zoneatu egiten du horrez. Eta karo, gaubeltz borrokatik ateratzen badezu, min hori kentzen diozuz. Zai, Bai. Eusko Bere Zentarra, ze horiana daukate, baina horiana papelezkoa da. Behin, Bai, eta gero Oriana gaina ruran sartu da, suportaren bila, ez dakit fokus hori ondatea zean. Baina bai. eta horiana dauka, zonia asa dauka, baina, bueno, zonia asa bukatzen zaionean, Bai, kondenatuta egoten da, ze inguratuta egoten da normalean. bai mapatxerra bezo gertatzen zaion batela, ez? Justo, ez dauka zoni hasiko haindik, baina igual daude. Eta, bueno, federatzaileei baleoko jote baroiak gutxenez erdian pixkat puxeatzen saiatzeko. Eta, lortzen duten behaiek dorreatzu botatzea eta pixkat. Lazaitza, ze behaiek erdiko dorrea botata daukate. Alare, kontu ze, uarba dago federatzaileen basean. Egia esan, gaztatu egin du narrek teleporta, esatea noan teleporta erabiliz zezakela zea botatzeko. Baina ez dauka. Baina ez dauka. Baina Eta, batera doaz. bai, eta bueno, super miniokin ez. Minioi bufatuakin ematen duen abantaiakin dorreak errez botatzen dira, ez? Eta gainera Kailinen rangoakin ere bai. Eta 48 segundutan dragoi aterako da, pixkata zeuratzen nahi dute federatzaileek dragoi hori. Bai, makarra marroitea, ez? Horrek ematen goizu bizioa eta teamfighta hor sortzen bada, velocidade, movimendu velocidade hori baita. Itxoiten nahi dira. Bai, itxoiten nahi dira. Eta Eusko Bere Zentarrak basea joan dira danak. Berez bakite, ez dakiten denbora ja emango dien edo ez? Bai, momez amen da, beraz, badaki, Vale, uarra jarri du gainera. Badaki dragoieten nahi dela, baina, bueno, utzi egingo diete. Eta hor, momentu honetan pentsatzen ibiliko dira, ez? Hurrengo teamfighta nola ondo egin edo non sortu baita, bai. Eta partiak itzulea eman du, Eusko Bere Zentarrak inuitzea lortu honetik ematen zuen gertu zegoela behain garaipena. Baina, flash bikoitza, bai. Bai.
Tresen aldetik eta bai Victorren aldetik. Guar batek gainean daude danak. Bai. Eta momentu zaidi eusko gari zantarra kale bat depuxeatu, eta ero bestea depuxeatu, eta pixkana. Eta orain bai, txintzao bai egin da tanke, hojarrei arruinadori egin du, ero egin ditu Randuina eta Rostro Espirituala eta Maia Espinaza, ja tanke egiteko. Eraz. Buf. Duzen gehitxo horrekin, Bai. Ez da heldu. Eta, bueno, ziber... Ultia, pixkate beldurtzeko, baina... Bai. Ba, bueno, bi ADC-an ultiak gaztatuta. Eta errespetu handia ikusten dut, ez? Bi taldeak. Bai. Bakite ja altura hontan eriotza, talde oso hiltzea kasi dela gutxien ezin inhibitzaile bat bai, bintzat. Jokua, bera ere bai. Bai. Bertan 54 minutuan oso zaila. Ez bada bestean basean justo hiltzen zaela, baina... Eta minutu eta 45 gainera baroia falta. Zai daude, eusko bere zantarrekoek noiz iritsiko ze hauek. Minioni irau. Horrein gau biltzek, ze dauka. Aingeruaren... Bai, logikoa da. Beraz, ez dakit... Zintzau emango die denbore agian bere taldea iez, zintzau hori fokusatzeko. Hilda hon bitartean. Uste dut nik. Ez dakizun nantzat, gaueltzen daudokan ojito hori. Angel de la Guarda egiten zaitu, hiltzen zianean, berpiztu egiten zaitu, bizitzara portzentaia batekin. Bai, 30 edo nolako zari. Bai, 30. Euneko 30. Eta kontuz, goiko linean minion pila dator, xenora jonda. Garbitzea. Bai, baina bueno, inhibitzaia pixkanakaria jotzen, oso motel baina. Amumuk faiatun kua. Bai. Namiz... agresiboki, suportak namik. Ultian ez duna faio indu. Txinzauren ultia, separatzeko. Amumuraren ultiare horronda. Txenere bat hor. Eta buf, garezi aterako zaituz. Ez dun bikaina horre... Danak harrapatu ditu. Manpatxe rabioso. Bateze ADA eta APA. Biak. Eta baroia izango. Bigarren baroia izango da. Federatzaien zat. Eta denbora emango ye, lineak depuxeatzeko. Zea raro egin zaigun, manpatxe rabioso bizirik ikustea. Teamfight baten. Bai. Garain arte berean lehiltzen zen, eta... Bai, begira, 8 bederatzi amasei. Ina, teamfight baten bizik gutzi da. Nahi izan duen min guztia. Eta beno, haber on ikusiko dugu, ea lortzen duten puseatzea eta inhibitzaien bat edo lortzea. Hau da, baroien bufu aprobetxatzea azken finean, ez? Bai. Teamfight honetan izan da diru abantaila horien federatzailea dute. Beraz, hain beraiek teamfightak irabaztea. Eta... Azirako 0 eta 2 ondian orduntzik gero, lehenengo aldiz ez, berriz jartzen diela aurretik, eriotzetan, federatzailea. Eta bueno, ja berreta 7 minutuan, bueno, egia zan garai honetan diruan diferentzia asko ez du axola ze. Ikusten dugu denak objektu guztiak dituztela, beraz... Bai, Caitlyn agian izan ezik ez? Bai, azken objektu egiten nahi dana.
eta Nami, baino beste guztiek, bueno, supportak izaten dituzte arazo horrekin. Bai. Beraz, bi supportak ez daukate oraindik objektu guztiak, baino Eta dragoia up dago. Inibitzaile botako dute. sartuko dira, Bai. Eta Siberen ultiakin, oso ez die denbora izan, ondo inda. oso inteligentea onda, ikusita Bai. bestea behan zaudela. Baroian bufa zaukaten. Eta Kontu zen Nami bai, dator. Namia dator. Eta hor, Disengage ona indu hor Amumuk, baina bere bizitzakin ordainduko du. nire ustez alare Amumuk egin duna da, izen da, kua bota bestei eta ultia egin bere taldea salbatzeko. Hoi da, disengage eta... Eta bestik gabe, bitartean... Bai, puxatzen behan eta Bai, fedeatzaintzat 3. dragoia izango da. Eta, bueno, Sibir ramen dago. kontu momentu, bueno, bizitza... Ointxe... Ez zaio geizten, beraz... Lasai, oinez, eta ingo da hortik. Bai. Eta pixa Eusko Gerren... Baina lortu dute inhibidore botatzea. berez. Bai. Eta Eusko Gerren zentarra, piskat... zain egotera ez, defenditzea eta saiatzea Bai. zea egitea. Borroka behaien bazinguruan egotea. Oain pixat puxatzea ikustela mateu. Baina arte oso aurreratuak egon dira teamfight bat egiteakoan. Beaz, oraindik ez dugu ikusi teamfight defensiboik behen partetik. Gaina inibitzaien dorreak zea dauzkate, Bai, badituzte. badituzte. Eta gero, dorre horre gaina bakizute. Dorre horrek min desente egiten dula. Ze ez da noizbenkakoa, baizik eta min konstantea da eta... Eta bueno, bot puxatzen ari dira, baina kontuz Nami atzetik sartzen ari da. Bai, Nami beti atzealdetik edo... Bai, beti albo atetiko saiatzen da. Saiatzen, hori da, albo batik. Bere ultiakin harrapatu eta zeiteko. Estuneatzeko guztia eta orduan beste taldean gehatzen dianak sartzeko. Baina, bueno, eta goian ikusten dugu Meganar puxatzen ari da. Bai? Eta bain Nami junda gora. Eta Shen ere, bai. Baina errespetu asko eta partia nahiko berdin duta. Bai, hori esan beharra dago, 50 minutu da. Baina ondo Zeak, Eusko Bere Zantarrak ondo egiten, zaidea bi linea puxeatzen, eta horrek derrigortzen dio fedeatzaileei erdikoa ezin defendatu ahal izatea, eta erdikoan superminiona dauzka. Beraz, horra idea iristen superminionak. Eta ikusten dugu, nola idean gerturatzen, beko dorrera. Goian borroka zeitzen du, baina bueno, bi tanke hau galkarrakatzeako. bai, partida amaitu dut. Bai. Alere ondo dituen du, presioa mantendu Eusko Berri Zantarrak behan, eta bueno, nar joan daia pixkanaka dorrea ikutzen, eta botatzen. Bai, teleporto hori badauka, beraz. Arazoik ez. Bere partetik teamfight baten barrura sartzeko. Eta Shen berdin. Baroirako minutu bat, eta pentsatzet Eusko Berri Zantarrak ez duela nahiko urrungo baroira iritsi, zeia 3. baroia ustea fedeatzailea bastante ze izango litzateke. Bai, baina orain arte baroien... Bai, Beren aurka eserrein gabe bizik irten bai da.
Zanet, Ez dut... irekitzaileen irutorreak berez, hortxe daude, ez? Bizik, beraz, ze momenturaino merezik dien baroia jutea eta teamfight bat arriskatzea, berez, horretako, ez? Oen txinzao, etorri da gora. Bota du. Hoja el rey bota du. Meganar. Bai, ez utziko hurbiltzen. Ez. Ultiak inoain. Bai, alferreza da biltz. Bai, jarraitzen dio, baina, bueno. Alperrikako. Kontuan izan, zinza horrek ez dokala TP-ik. Beraz, oinez joan berko litzateke pasea eta berriz edo baroira moitzen nahi da. Bale, guarda jarri du. Eta jungo da goiko linea garbitzea. Bai. Eta- Respawn indu Bai, erdiko inibitzaileak. militzaileak. Hortaz. Berriz intentatuko dute estrategia berdina egitea, erdikoa bota eta ero beste bi lineak pixkanaka puxatzea, baina 54 minutu. Bai, lehen partida izateko neko serioa, bai. Eta, bueno, hor botaia, Hor harrapatu du Nami, eta oraindik ez da akatu Nami, ez, tankea da. Gaina. Mapatxe rabioso. Eta bai, orain bai. Orain bai Eusko Gure Santarrak borroka onda Bai. egin du. Bai. Eta ez bada zerre arraro gertatzen, borrak hemen bukatu beharko luke partidak, inibitzaile hau fuera. Bai. Gainera Sibir bizirik. Bai, Sibir bizik utzi dute. Berandu iritsi dalako. Junglerra. Eta berez, mapatxe rabioso berez flasha indu Orianan ultira. Ez erriten utzi. Eta bueno, partida hemen amaituko da lehenengoa. Bai. Bale, lehenengo partida Eusko Gudari Santarrentzat oso parekatua, 33 bukatu da. Eta... Bai, 55 minutu. Ia, beraz. Eta begiratu nola bukatuten Eusko Gudariko Santarreko Sibir, Tres eta Orianak osasun aldetik, Bai. hirurak justu-justuan. Eta... Baina, bueno, nahikoa partida amaitzeko. Bai. Eta, beno, biharren partidari ekingo diogu. Momentuz, pozten naiz zinok arazoik ez izatea konexio aldetik eta? Bai. Ez da harritzekoa, baina hobeto, inork ez arazoi badu. Epa, atera inau, Bai, gonbidatuko zait. bai. Eta ber... Nahi dira, partida sartzen...
Eta ja, bigarren partida dago ze piketa ban Mhm. aurkitzen ditugun. Agian Sibir hori. Nez eta zeuski Sibir hori federatua gaitua Thrashen laguntzatik, ez? Berez, Thrash hori kentzen badiozu, printzipioz, support horla, beste support Mhm. defensiboki jolasten duen support baten aurka fedeoa, ba, ez da hain orokorra izaten. Ba, ber, Eusko Herri Santarrak sartzeko zai gaude? Eta nire ustez, egon dana, azkeneko teamfight horretan, gakoa izan da, zuk esan ezuna ez, junglerra txintzao berandu iritsia, bizirik utzi dute gau beltz, eta gau beltze bizirik ustean, ba min guzti hori egin du. Eta gero baita ere zuk esan ezuna. Bale, esaten dute gau beltzkoek, ura edatea jundiala Eusko Bere Santarrekoek, izerdia bota dutela eta, bai partida gogorra izan da bai. Bai. Gu ere zeuski izaritan gaude, beraz. Eta ez tegu jolastu. Eta bai airea pixkanak azaltzen. A ber, sartzen den, faltada nada. Teoriko momez, Oichimaru faltada. Vale, ba, barruan dago. Bai. Ba, azteko ma... Oin ezkerraldean izango dugu fedeatzaileak eta eskuinean Eusko Bere Santarrak eta horati Eusko Bere Santarrakek ja bat irazita ukala, bigarren hau irazten mau berea da txapelketa. Beraz, pentsatzaiz pixka defentzioaki jolastuko dutela aurrekoan baino. Sibir blokeatu diote, gaueltzi. Eta ja, Thresh usten badezu, Morgana baneatzen ez badezu, ian counterpick hori Morgana hartzena. Xin Shao. Daki guta zemin induen aurreko partida hortan, eta ez diola adekarrei bizitzen dutzi. Keil izan da. Shinzawa ere bai, Keile bai. Keil bakigu, deora horreak inola egon. Morgana, beraz, supporten jokoa bertan egongo da. Gantxoak eta lakoak.
Ani, Bai. berez beraiek erabiltzen zuten konboa. Blokeatuta. Eta azken bana, ez dakit zeinei baneatuko dioten. Victor, midlanerrei ban hori. Bai, oitxumaru entzat. Mapatxe rabioso entzat. Eta... Txogat, ze izango da ordea? Junglarako akaso? Baki Fires Warmanei txogat gustatzen zaiola junglan. Bai. Baina Eta- posible da txogat top edo miden jutea baita ere. Bai, Beraz. Urrengo pikak behiratu arte, edo ikusi arte, bai. ezin bajakin. Gaueltz eta Teodorikona. Ondo pentsatzen ari dira, bale. Tres, lehenoko aukera berdina. Bai. Solido, gustatzen zait. Agian ez du hain ofensiboki jolastuko. Bigarren partida, esan dut, bigarren partida hau irabazita txapelketa beraiena dalako. Ikusiko dugu. Eta Jinx. Eta Jinx. Jinx egin usteet ikusi izan degula Gaueltz, bai. Eta... Ez zaila bat ere gizkin baten Jinx ere. Hiperkarri potentea, gero leitean, Bai. hori, normala da pentakile bat itea. Berez. Beraz, early basu horrekin, ea... Ze counter pick edo egin altzaian. Baina, CC askoko konboa. Eta CC hortan jauzita, ultia, Jinxen ultia ere jaren ningo desu. Keldin, momentuz aukeratzen ari dira. Kagerentzat. Horreko partian bezala. Eta Jana. Jan hori, disengage hori iteko. Ba, baina... Jana akaso leheno izango zen hobeto. Bai, bueno, agian pikoien bila biltza, ez? Igual, Nami ez da hain pik zuzena izan hor. Bai. Eta, ez dakit, bigarren aldiz Eta bi. adekarri berdinakin junda. Bi. Bi, lehen paneatuta ikusi dugu. Bi. Bai. Deura horreakin etorrekotea. Ez dut uste, bik daukan erliakin. Bai, baina ni leita ikusiet birekin. Deura horreakin jubte mazia, batipat leita aldera behira da. Eta izugarria da, baina ridikulua da. Bai, bi izango da. Eta pentsatzeet partida leitera bideratzen nahi biala Eusko Berrizantarrak. Ze Jinx hori eta bi aukeratuta izateko. Bueno, bi Debora horreakin egiten hau, beti ere. Ez bago egiten. Irelia apurtuta, hori, partidako edozein momentutan, beraz, pick on bat, jakinda bestiek top lane oraindik ez dela aukeratu. Jax izan daitekela. Bai. Horrek esango luke txogat junglara doala. Eta mapatxe rabioso, berak pikeatu Jaizekin. Eta Jazekin. Ketchup Jax dauk aukeratuta, baina oraindik ez du pikeatu. Badakigu Jax hori leitan ere hori, badakiela moldatzen. Beraz, aukera txiki hori ere eukiko dute. Federatzaileen taldeak, pixat leitean
eh, Eusko Gidari Santarren aurka egiteko. Eta azken pika, Oitximaru gehi marduna, printzipioz midera, Jason aurka. Bueno, late pick bat izan daiteke, edo Ari, bai, Ari ari auk. izango da. Hori izango. Eta, bueno, taldeak horrela geratuko ia. Fedeatzen aldetik, Euskal Gamin. Fedatzen aldetik, daukagu Cage, adekarri bezala. Bueno, hasiko naiz top lane aldetik, Bai. barkau. Ketchup, kapitaina, Jax bezala. Firewallman, Txogat bezala, hainbeste gustatzen zaion bari, pertsonaia hori. Mapache rabioso erdian jungo da. Jaceekin. Eta erobeko kalean pik solidoak eta disengagionarekin Cage eta Hana. Eta bueno, Caitlyn eta Hana. eta aurran izango du Eusko Gidari Santarrak, topean Larra Zazpi Ireliarekin, junglara jungo da Momez birekin, midean Oitximaru Arirekin, eta botean Gaubeltz Jinxekin eta Teodoriko Tresekin. Eta, bueno, momentuz garbia da, ez? Borroka bentsat leiterako zehain du. Borroka partida dago leiterako bentsatua Eusko Gidari Santarren aldetik. Aldiz, orekatuago da zehantzat, fedeatzaientzat. Fedeatzaiak egia zan, arriskatu beharra dauka, partida hau irazi beharra bai dauka, bai ala bai, ze bestela bigarren gatzen dira. Eta hori, pentsatzen saiatuko iala ziratik impacto eukitzen partidan. Eta hori. Bai, nahiz eta Txogateki gankeatzeko formaik gankeatzeko formaik asko ez daukana. Baina nola egiten duen oianean. Badakigu Fire Worldman ez tala horrela erlian gankeatzen duen jokalari bat. Oain behar zuzek usteetan, Txogadekin ez duela inerraza izango Jinxena iristeko. Leheno Shinzaorekin bai, ze Shinzao daukan gap closer horrekin eta Ziberrenaneko errez gertuatzen zen, eta Zimerrit, ba hori, borrokazinan deusestatzen zuen. Aldiz Txogatekin ez daukan erreza. Bai, ustete adekarria zeuski ikusita Todorikok hain agresibo jolazte duna, ez? Frespesela beti hola front linean. Zaski ketchupi utziko jote Gaubeltz deusestatzen, edo jakinda Jax bat dela eta egia esan talde oso pasatu egin aldula eta batei fokus egin ultiakin. Enkeatuz. Eta bueno, Jace hori urrutitik bola eta portala jarrita pokeatzeko eta pixkat, pokeatzeko nahiago jarazeatzeko. Bai, ikusiko dugu, ze behatz trebeak ditun, konboak eta iteko. Ze Jaceekin hain gutxi iraute dezu, milisegunduak izango dela. Lurrea jauzi baino lehen. Eta, ilusiondu barru, biharren partida ziko da. Hamengoaz, biharren partidakin. Skin festa, bitaldetan.
Bakizute joko hau free to play dela, eta... Ba, uste da arazo txiki bat izango duela, zenei beltzean ikus... bale, oain bai. Bale, kargako pantalla ez da ikusi, baina ez da izati bug bate ondan ere League of Legends zenet, baina partia bentsat ikusten da. Hori dana importantea. Hori da. Bale, ba. Eta, bueno, bitaldeak abiatu ja. Jax objeturik gabe? Akaso lehenengo zaiatuko da egiten? Kampamentu bat, baina ez dauka zentzurik. Ez astu inzaio zuretzki. Beraz, edo konturatu ingo da, edo ez dela... Sufrituko garki. Objektik gabe hasiko hori da. Konturatzen da arte. Pero egun konturatzea eta base botatzea, ez? Bai. Ez dela... Gaina irelia batei ematen baiozu hasieratik abantaila, buf. Bai. 30 segundos para los súbditos. Musika jartzen, Fire Swarman. Eta, bueno, beti bezala hasiko da gorritik, Fire Swarman. Aldiz, apotik hasiko dira Momez eta konpainia. Eta goda daukat ikusteko, bi zer egin egiten duen. Ze, aber, behingoz bukatzen da tankeen meta hau junglakoa. Oain itzuli da Jax. Eta erosi ditu. Bale, ba. Minionekin batea junga hor. Pixkat atzeratu da bil, baina helduko da. Bai, Ez du farmi galduko. eta farma baino gehiago esperientzia lehenengo momentu honetan. Bale, ba. Bi kapoa indu, jada. Firesurman redaekin jarritzen du. Bale, agaitu du. Eta hasi da farmeoa. Bai. Aztu zait posizionatzea. Pertsonaiak. Eta momentuz lasai xamar. Behan pusheatzen. Presioatik, segazki. Ia Bai. besteko presioatik, ja. Dana pusheatuta. Bi badoa, topera. Ea... Bai, baina txogat printzipioz. inguruan da. Karramarra egiten ari da. Ufa. Pixka fail izan da hor, Bai, eta kuak horre failin dio. eta flasha gazta behar Pena. izan du. Pena etxogaten kuak horre konektatzen badu. Kontuz Momez bi junglerrak elkartu ingo diela. Horre top lane inguruan. Eta txogat eizaio egiten kontor jungler. Eta zirkusio engantzatu diote, pixka kastiatu, baina bueno, Bai. hortxe geratu da guztia. Bai, itun gaietakin ez duke arazoik izango.
Eta mid lanean pixkate Bai. mapatxe rabioso beti bezala pixkate agresiboki jolasten. Irelia, Bai, kontuz ketxupe, baina bueno, ies egingo du ketxupek. Baina flasha gaztarazi dio, beraz, ganka izala izke hurrena nahiko probablea goira etortzea, bi. Eta farmaldetik, goian ezik, bai midean eta bai botean, aurretik fedeatzaileak. Egia esan, bota oso puxatuta da. Denbora guztian puxatuta daukate. bai. Agian lortu nahi dutena da Jinxek farma Denegatz, bai. denegatzea, Hori da, farma. galtzea. Eta kontuz mapatxe, flasha gaztarazi diote mapatxeri ere. Jax eta mapatxe zeagabe, flash gabe daude. Eta kontu zain txoga dator da bera, Konektadua, kua, bai? silence, linterna hartzeko keik izan, geal bota du, Eta exhauste bai. Eta, bai, bizik irten da. bizi atera. Beraz, lehen horiotza, momentuz ez da izango. Baina bi ikusten dugu hor botadean, zehazki supportan W batekin agian posible daukan. Saiatu da, baina bueno, Janako oso ondo bota du urakena. Mobilidade daukana dekarri baten aurka hor birekin sartzea, kua ez badezu konektatzen ultia eta ultia ez badaukazu ahaztu zaitez. Gaina kontuan izan topean flasha galdu dula, bi horrek. Eta Uchimaru sufritzen mana gutxirekin dago. Bai, soneatzen nahi da, beraz, mana hori behar dugu farmeatzeko. Kontuz hemen, larra ketxupen aurka Bai, agresiboak jolasten nahi da. ultiare erabili du. Eta momentuz lasai da gauza. Eta bi goraldea dator, ez, ping bat jarri du. Eta bain golemak egiten nahi da. Eta kontuz bizitza oso gutxikin dago. Baina, Ba, errekuperatu indu. bai. Harri handia akatzakoan. Bazera itzuliko da bi. Eta, bueno, bila seigarren nivela da. Beraz, gank nahiko efektikoak ikusten hasiko ja. Eta esan dezutena, devoradorea egitea dijoa. Lehenengo azetxa horea, eta goen bi espata erosi ditu. Beraz, bai. Atake abiadurana, eta bai, devoradorea egitea jongoa. Beraz, Beraz, gank gutxiago eta farmeo gehiago. bai, batipat devoradorea erosten duenean denbora bat egongoa desente AFK, farm. 30 karga horiek zaiteko. Lortzeko, alare arriskutsua da, irutzen zaitze, bug bat dago.
zeiten duna. Pozio bat hartzen badezu, karga hartzeko orduan, kontuz momez egin. Eta lehen hori hotza, Ondo txoatentzat. erabilita horre minion atake basikoa eakin jotzeko azken zistada hor. Hiltzeko. Ikusten da errepikapena, eta nola katu duten. Eta topean, batenaka horren bila. Eta, Oichimaru kakatu du, Bai, hor falta Mapatxe izan rabeza. atake basikon bat edo. Zai, mapatxe rabezai. eta jak zere akatu da. Ez ginen nahi, errepikapena ikusen eginean bitartean hilda. Beraz, eusko gure izan tarrak aurretik, bita bat. Baina first killa izan da fedeatzaientzat. Flasha gaztarazi diote. Eta, kontuz behan, Ganko ona. bai? Thrashen kua horre galdu indu. Eta kurar gaztatu du. Eta kontuz gaueltz. Gaueltzekin, bai. Naiz eta ultia... Milionak akain dute ez? Milionak akatu dute uste dut. Ultia- Tetik ikusi atake basikoik. Ez dakit. Zirkusen partetik. Ultiak ez dauka areako efekturik? Naiz Ez eta... dauka. Ez dauka. Ez dauka. Beraz, atake basikok minionen zeraz garrapatu gila. Eta bina. Eta esaten nahi zena, bi horrek kontu ziliberko du pozioak erabiltzen zean, kanpamentoakin bitartean ze pozioa erabiltzen bazu, kontuz, dorre azpian, Kontuz hemen. eta bueno, momez akatu dute. Mapatxe rabezio ematen diote kila. Eta kontuz, ari, berantzat horreta, bale. Ba, ez Guard gora. jarri du, eta buelta mitra. Buf. Behan puxatzen nahi dira, eta guardioen Bai. posible baten bila. Eta daiba ingo dute eta biak akatuko dituzte. Arraro, ez diote utzikilik adekarriai. Eta topean berriz Irelia ketxupakatzen. Bitarte Itxumaru aprobetxatzen, dorrea botatzeko, baina ezingo du. Eta lehengo dragoia iteko aprobetxatuko du fedeatzai taldeak. Eta... ez dute arazorik izango. Itxumaru ezagatu da pixka molestatzen, baina... ez du zer horretu. Cage lekuz kanpo daota, bale. Bakeatzen zen bilen, lehen guardo baten gainean, beraz. Eta larra botako du gorko dorrea. Beraz, dorretan, bana geratuko ia. Jax iritsi da, baina... ba, ez dio Bai, zerren. hain Jaxek torrea botata, bere lan ingo du bez. Puxeatu, beldurri gabe. Eta aia norbait sartzen bere aurkeitea. Bi ere gora dator. Kontuz, Itximaru harrapatu dute eta erdian. Baina ez, Tresek oso Ramona indu, eta akatu dute azkenean mapatxe rebesoa, eta bueno, ketchup iezik. Azkenean lortu du Bai. laziteak etxupek. Bai, oso ondo laundu dior txogazek. Ez egiten. Eta bost eta lau fedeatzaia goitik. Bai, top linean ketchup neko txarto farmadetik, baita kiladetik ere. Oin Irelia hain ondo irtetzen da Bai, bere kaletik, bai, arrisku asko emango die.
teamfightetan. Gerorako. Ba, ez devoradorea ez du... Erosi? Acechador erosi du azken. Ah, ez devorador, bai. Devorador erosi du. Ikusiko dugu kargak nola damazkien. Birek, momentez 7 karga damazki. Eta... Dragoia eta garrantzitsua izan da, ze dragoiak azken olazkita ematen maiozu 5 karga ematen dizkitzu. Baina, bueno... Edo esmaitakin baita badu, ez? Bai, eta, bueno... Lehenengo dragoia bentsat federatzaileek lortu dute, beraz... Zain egon beharko du, urrengo dragoia ateatzeko. Baina, bain, biki... Impaktu gutxi izango du zeurenek urrengo minutuetan, ze... Batipat farmeatzea... Da, bere helburua, baina, bueno, bera datorrela ematen du. Ondo harrapatut. Bai, Alare- soportai fokusa. Zirguseko oso Bai. ulti ona, dizen gehitxa Bai. egiteko. Eta Bai, metator bai. Jax, eta Jaxen oso estun ona. Eta bai Teodoriko eta bai Gaubeltz biak eroriko iaz. Heldu da... Hor ari, baina ez dauka aukerarik. Eta... Zero txogat ere... Sartu inda, hor. Oso Bai, oso... Botman eta alde itea bakarre zeukan. Bai. Oso ondo, ez? Ikusiko du errepikapena. Hemen... Bi alboti sartzen zen. Tresek... Lenterna botatzen zuen, flasha, zirkus harrapatu du gantxoakin, ultia ere bota du. Baina zirkuseko ondo erabili du ultia, dizengetxa lortzeko, Momez eta Teodoriko separatuta utzi ditu. Eta bueno, gero ikusi duten nola zatorren teleporta, Jaxek oso ondo jauzia, estunak Teodoriko eta Gaubeltzi, bi hau zeituan erori dira. Bai. Gainera, lehenengo hori hotza bentzet Kaijek lortu du, Kailinentzat, bigarrenak etxupentzat, Kontuz hemen Irelia markatu baina hemen bai zuzenekoa jarrekoet, eta bueno, bestean gauza handirik ez dagoen. Bai, hemen teamfight txiki bat sortu da ganketik. Irelian ganka, printzipioz. Eta Jana dorrean. Rabios, bai, eta... Hilda. Wow. Larran play hori. Bai, Eta Tximaruok, doble bat indu. bai, Jana sartu da dorrea eta dorrea garrapatu dio eta dorrean jitakin azken. Ritoi reportiteko bezalako zan baino. Txengo josu ba. Bueno, erdiko dorrea botata, behekoare eroitzea doa. Beraz, dorretan aurretik Eusko Udari Zantarrak. Ikututa lagatuko du Utximaruok erdiko dorrea, baina bigarren tierrekoa. Eta pentsatzet urrengo dorrera, urrengo dragoia borrokatzen nahiko dutela. Ireliak teleporta badu, beraz goian puxatzen jarretuko du. Eta Jaxe berriz galdu indu teleportoi bera joatekoan. Bai. Erdiko dorrea ere eroriko da federatzaientza alde. Beraz, iruna torre, hiru bakoitzak. Eta bost segundu du dragoia ateratzeko. Profesor Larra bai. bata ingo du, baina ez dakit bere biziaekin ordaindu beharreko duen. Hemen dabil, zeuren ez daki txokadamen dela. Ze ondo eskibatuta, baina zer izango du orain ies egitea. Ketxupen estuna, eta... Silentziakin batez ere. Bai. Eta, bueno, zirkus harrapatu dutez, dizengaitza ondo, baina, bueno, hilda dago. Eta flasha gaztatu arazi diote Caitlynni, eta dragoia egiterako prestatuko ia. Baina, bueno, txokadamen da.
Bai, Txogat eta Jaxe heldu dira top laneetik. Dragoi pitaen ingurua. Kontuz hor keitxa harrapatu induta, Bai. Bexek. Baina bera bakarri saltatu, bere taldekideak Bai, urrun bai. zauden jarraitzeko. Saltatu du, baina... Saltatu indu, baina lau pertsonatik hiruk korpa korpo sartzen dute berez. Orduan, ez dakit abantaiaik lortu zuen, eta horre Otximaruk. Eriotz bikoitza, eta... Azkenean dragoia eramango du gainera Euskal Bere Santarrak, hau ikusi beharra da, ze... Etorri da goiti, teleportarekin etorri da... Larra. Eta ulti oso on bat Jinxena, bi akadetu ditu batera. Ikusiko dugu, berriz. Haben iritsi da... Larra iritsi da goitik, teleportarekin. Otximargo kakatzen zuen Jace. Eta bueno, hemen etorria Jinxen ultia. Ketchup eta Fire Swarman akartu ditu. Gero Caitlyn ere akatu dute. Eta Jana atzean zegoen. Eta ez da sartu borrokara bazpa ere. Eta dragoia... Hasita zegoen ja da. Bai, eta dragoia zentzat. Eusko Herri Santarrentzat. Aber bik nola damazkien kargak, 16 karga erdiak pasain ditu. Hogeita mar behar dira jada kargatzeko devoradorea. Devoradorean berezitasuna batipat da bi impactuko ataketatik batek kopia bat bezala ateratzen da eta arek ere golpea ematen duela. Hori da. Beraz, azken finean 3x2 bat egiten duzula esan dezakezu. Eta bi hori oain tanke egitera doana. Zinturoi bat erosi du eta... Bai, devoradoreak emango dizu behin kargatutakoan emango dizu min nahiko ez du mereziko, osea, min gehiago iteik ez. Tankatuko duzunekin. Eta... Eusko Bere Santarrak gertuatu den, emaitzan. Larra beti bez. Bai. Fire Swarman insistitzen nahi da goi alde hortan, Bai, ez dakit... Egia da, farmean bikoiztu egiten diola eta... Laguntza behar duela, bai. Bai, eta 3-5 doikola Irelea hori, ze Irelea hori hola zeitzen dago, bukara gero denbora batera, bakizuten nola gertatzen da. Eta kontuz, ze... Bai, elkartu india. Bai, zaten noan hor elkartzea zikustela. Eta... Ja pentsatzen dut, pena, finaleako zeotea jut berria. Eta kontuz erasoan, Teodoriko harrapatu dute, Teodoriko akatuta. Hor Jacksen ulti ona eta ero janan hori salbatzeko. Eta hain atzei marko dute, ze Irelia... Bai, eta Ketchup neko ikututa amaitua, bufa! Asmatu du? Asmatu indu, bai. Nun egongo zen? Zerezki atzeko bush horren bila junda, baina justo segidan jarri da Ketchup. Beraz, headshot eta kanpora. Eta zaten egiten apena jut berria ez egotea, ze jut berria garbiagoa da, espazio jau ematen du ikusteko gauzak. Baina, bueno, urrungo denboraldian, urrungo txapelketan hobeto zen da, izango du. Eta 2 minutu dragoi ateratzeko. Eta big jada 20 karga ditu.
Eta kontuz Jinxar, justu ies egin du, be aldetik. Kontuz hor, beste noianean dode. Bai? Ez dakit, ketxu parrapat, ez, azkenean kuakin beste harrapatu dute. Oso bakarri Teodoriko. Oso bakarri zegoen hor. Mapatxerra bezok sandwich egin dio hor. Bai. Beste kilen bat, ez dute lortuko. Teodoriko ikusten dut, dabilela bera bakarri sartzen askotan borroka. Jakin gabe, taldeak segituko izula. Ireliak ultia erabili du, lehina hori garbitzeko. Eta bueno, Jaceek hau dauka ona ez, portala eta urrutitik danba eta danba desgastatzen juteko. Harrapatu dute, Jax harrapatu dute, baina disenge egitxo oso ona erabili janana, eta azkenean txogat ere harrapatu dute, dorrazpira akatuta. Bai. Eta janak urokana urrutiatzeko. Kontuz mapatxa harrapatuko dute eta? Bai, lekuz kanpo da hor, eta... Jinx bera ere... Ba, bi akatu du. Ba... Bi akatu... Geal hori, keitzen geal hori izan da... Ona benetan, bait hori benetan janin dute. Ba, bai. Ze guk ere petzatzen genuen nahiz eta dana ikusi, guk ere petzatzen genuen hiltza zijoala. Eta biharren dragoia ingo dute fedatzaiek. Gainera ketchup goian puseatzen. Bakigu Jax ze bihurtzen den askotan bukara aldera puseatzeko. Makina bat bihurtzen da. Dorreak ze abiauratan botatzen ditu. Bere pasiban laguntzakin eta... Eta bai, bueno, Jon Euskaldunak esaten zigun hashtagan irabilita, Teodorik hori tresusten dioten bitartean fedeatzaileak nahiko lan izango dutela bota irabazten. Bai, leheno bentsat ondo erabili... Esan. Ikusi dugu, danok ikusi dugu Thresh bosgarren nibele gota dukala, ez? Eta horrek erakusten du benetan... Bari, Threshekin ez dela atzo jaioa. Bai, gero partida honetan pixka eta akaso zea da, baina, bueno. Esan Thresh jolasteko moduak eta modua daude. Ba, bai. Hain agresibo jolastuta, agian, bari, zuk esaten zen duna lehen, ez? Astu iten zaizun onda hon zue taldea, eta bakarri sartzen zera, eta nahiz eta jakinda zue taldeak follow-on badaukala, Big eta Arik, eta daukaten mobilidadekin oso garbia dira, adibidez Ari sartuta irten beraren daiteke ez. Ba, baina garaiz ez badia iristen, ja ez da zaude. Bai da. Eta gero, guardea baita ere. Jakinda, behan oianean sartzen zen izarela, lehen gertatu dana Jaceekin, botean zegoela, eta batean bueltan midra jundanean aurkitu da Threshekin, ez? Berez, hori printzipio ezin daiteke gertatu. Eta
Ez, baroi aitea ez dijo ezta. Guardatzea jundea, eta pixka garbitzea ingurua. Eta, bueno, bitartez erdian puxeatzen, ez? Aprotxatuz, jaize daukatela, eta urrutitik hori dezagela, oantxe ikusi deuna. Jota jardun. Kontuz, bi erasotzen. Bai, engage fuertea hor, egin dutena, batez birekin. Bai. Baina, esan duguna ez, Janak hor ultia botatzen du, eta kontuatzen zeneako lekuzkanpo zaude edo gutxienez bere taldean bazaude bakarri zaude berarekin, bere ultian barruan. Eta gero Jinx honek daukan potentziala ez, urrunetik jartzea botatzen, eta ja min nahikotzu eukitzen duzu, rangotik irtetzen bada norbait, etxe bertan indun bezala ultia erabili eta killa egin eta follow egin, dema guztian, pasibakin jarraitu jendei. Akatu arte. Eta dorra botako dute. Eta inhibitzaia espuestu utziko dute. Eta... ez dakit ba, oain atzeraitz, zeuren ez erosketa egitera itzuliko ja. Automotibatzea baita, teamfight hau irabazin dugu, Aurretik jarri bia partida lehenengo aldiz ustez, jartzen diala. Ez, hasieran egon dira bat eta bi ondia eta. Baina, bueno, atzetik denbora asko onda aurretik jartzen dira, urrez ere aurretik, dorrez ere bai, inhibitzaile bat hor daukate. Eta fedatzaileak ikusten dugu aurrere ez? Ba, bai. Esan, ointxe bertan akatu zaituzte leku hortan bertan, ez dakite berriz probatu neko zen. Bai, eta kontuz, Jace horri... Hor mina doainik jasan du Keitxek, oita mapatxe rabiosok ere, beraz, bi atze egi dago, eta janaren kuakin, bale, kanpoan daude. Eta, bueno. Eltzea, ez datuko ez. Nada. Bufa, Jace, esplotatu egin du Jace horrek. Ez ba. Harin txarma ona izan da, arbatu du, eta baina arbatutakoan. Bai. Akaso... Hor Jax, ez dakite ezin du eserraz egin. Ez. Eta... Akaso mapatxerek ez zuen zian ber, itzuli behar eta behiratu. Ez dakit bere bizioan rangoa heltzen zen besteak ikustea, baina... Baian arazoen bat eukidu arrateoekin, ze... Hori estan... Eta ematen du... Pelduna izango hiela Eusko Bere Zantarrak. Bueno... Ba bai, ze... Jana dago, Bai. Kailin orantxe atera da, baina... Zel dauka hau danan guztien kontra. Eta... Txapeldunak... Eusko Udari Zantarrak. Oita malau minutu. Bai, Partida. ba partida azkarra izan da. Bukara izan da... alde zituen, inhibitzaia erdi aldetik alde zuten. De repente hasi... Esan. Esan hainbesteko aldea, hola, inhibitzailea bai, baina ikusi aurreko partidan ere inhibitzailea botata euki duten nek ez dutela hainbeste presio euki hori atzera juteko, ez, edo galtzeke galditzeko. Bai, baina de repente hasi dira federatzaileak atzera botatzen, hasi dira Eusko Botere Zantarrak aurrera, eta bazera iritsi aurretik justu iristen aizeala, hor esan deguna, ez? Oso arraro egin du
mapatxerra bezua zerbait, atzera bezala indu pixkat, jakinda guztia zatoztela, harik bere txarmakin harrapatu du, eta bueno, baina harrapatu duenean esplotatu egin du zuzenean, eta gero ikusit baita sartzen big bat emati bota dio ultia, uste zelak Bai, adekarriei. bai, adekarreari bota dio, eta bueno, bakarri zegoen Kailin bakarri zegoen, beraz, baita ere esplotatu egin du, eta hortik aurrea ja izan da estonpeada bat, zuzenean, zean bila, nexoan bila, eta ez da gehiago, ez dakit ba, zer esan? Bai, azkenean, kehitxei gertatu zaiona izan da, aina aurrean zegoenean, min pixkat jan egin du, ez? Eta ja, base bueltatzeakoan bizitza ardira zegoen, ez? Oin builda behiatzen nahi naiz, eta ez toka robo de bidaik. Berez, robo de bidaik gabe ezin zu berriz bizitza hori rekuperau, eta bizitza ardira bi batek devoradoreakin, egingo izun nahi duna. Eta ero Jinxan ultia jandula, baina ezin zan eskibau, berez. Ba, bai, aber, oain elkarrizketan bat egiteko aukera dagagun. Bale, Ketxupek esaten digu, Jaizek miskliken bat egin dula, eta Bai. atzera egin dula. Bale. Esaten una. Bale, ba... Non dago? A ber, ez dut ikusten. Konektau... Nahi, itzengo dugu gau beltzekin... Eusko Biro Santarreko... Kapitainakin, a ber... Ez dut ikusten non dagoen. Eta berrekarri dezakegun komentaristan zehara. Ja, ba. Bale, esaten du. Ba... Eskatuko jau zaiatzeko. Bialduko izko datoak gure manblekoanak. Eta bitartez Ketxupi egingo jau elkarrizketa. Aber, elkarrizketa. Vale. Ez dakit Ketxupek entzungo digun. Ketxup, entzuten diguzu? Ez, txoin, Bai, orain bai, ez, Ketxup? Keixo? Bai, haupa, bai, Ketxup. Bai. Bueno, lehenik eta behin, ondo jolakatua, bi partidak, lehenena oso parekatua izan da. Bai. Eta bigarrena esan deguna, zuk esan zu, misklik bat edo klik eske egin da, Jaize atzera itzuli da. Eta, bueno, hori izan da, harin txarma batek harrapatu du, eta desartu egin da. Eta, bueno, zeuk zer daukazu komentatzeko lehenengo partidatik bat, adibidez? Lehenengo partida bastante ondo jolastu dudanak. Nik uste denakin dula lanun bat junglan, topian, linea guztitan. Eta hortxe onda bukaera arte, eta azkenean etzekin inorek, ze ekartzezun lehenengoa, ze pasatzen zen, eta azkenean teamfight batean datu da. Bai, ikusi den neurria hartuta neukatela, eta izinaten ondo egiten azkeneko borroketan. Zer daukazu, aurikularrak ez dauzkatzu, ez? Bai.
Bai, ekoa entzutet eta zurea. Bai. Txe, bai, jitxingo egozat. Eitzen nire ahotsa zure zeatik. A ber, baina hobeto? A ber, probatuko dugu. Bai, oen bai. Bueno, esaten nahi ginena. Ikusi dugu, ondo egiten zenuten, sintzago ondo egiten zuen zibir akatzea jutean. Zibirtzen fedeatuena zegoena, eta... Sir eta Oriana, bai. Bai, eta ikusi dugu justu azkenengo borrokan izan da zibir bizike ateratzea lortu du. Ustet pixka berandu aiatu ala borrokara. Gauza da, Thresh sartu danean Sibirren ultiarekin Shinzao berandu iritsi da, eta ezin izan Hori da. du Bai. azkar iritsi Sibirrera. Eta ni sartu nahi zenean ja behatzeon, orduan azkar bukatu da. Bai, eta horre egon da koska. Eta gero bigarren partidan, bueno, ikusi dugu ez, akatzo fai hori klikanara, eta, Bueno, bai, a ber, hori arazo bat izan da, bai, gero bai topean Irelian aurka oso gaizki pasatu denik, Bai, gero boten hasi dira ondo jolasten, oso ondo jolastu dute, eta gero ja azkenen, pues, lajetxin da, ni nervioso jarritzen hasi naiz, eta holako gauzak, pues, nean partidak emate dituzte. Bai. Bai, Irelia fuerte hasi da, oso ondo zendu, egia esan, oso ondo farmeatu du. Eta Bai. ikusi deu nola, deixentetan juten zan txogaz gora, zaiatza pixket Irelia hori frenatzea, baki Irelia... Bai, frenatzea, eta nik farmeatu nahi nun, behak etzian uzten, eta txogatei eskatu jo laguntza etortzeko, baina berdin jarraitu du. Bai. Berdin. Eta, bueno, gero esaten genuen nola izineten naiz eta inibitzailea botata uki ba izineten, botata ez, zeneukaten uzete espuesto, eta alaria izineten Bai. pixka presionatzen Jaizekin urrutitik, Bai. baina, eta hor gaina borrokan bat ez dezute irabazi edo egin. Horrela zautziten. Ez dakit, bai, ez dakit nun irabazi deun, baina jaizen pokeoakin eta txogaten pokeoakin bai. Guk pokeo ekipoa genukagun, eta orduan etu geha hori aurrera eramaten, baina azkenen ez egon datea. Baten bat irabazi duela uste dut, pero... Bai, ni hori esatean ninduan, Irelia nerf, please, eta ero, ez da baita, agian, ez dakit presioatik igual, baina azken aurreko teamfightean, hau da, Mapatxe Rabioso misklik hori urretik, juntzate agresiboki bezala ez, juntzate Bai. torre hori botatzera, eta torre horik, nahiz eta, bueno, torre bat izanez, neko minin du, ez, taldeari, eta ez dakit zu izan zean, harrapatu ditu dana torrean azpian, eta irten zera ja, bastakit, bizitza gutxikin eta horrela, Bai. eta baita ere, geunden komentatzen, gau beltzei indako fokusa. Segon, nahiz eta zaila izan, Jinx bati, hola, imprevisto bezala harrapatzea, ez? Badauka bere txomperrak eta badauka bere taldea baita ere, baina segon atzegi, ez? Eta baita ere korrek ematen nion rangoakin, nezuna egiten azkenean. Eta hori, jakinda bere pasibo horrekin, bat akatzen dunean, ja bestek ezingo dutela alde egin, agian horraitik galdu zute teamfight hori, eta gainera gero, juntzate inhibidorea espuesto eukita, juntzate berriz leku berdinera, hori, ez dakit teamfight bat itea, eta Bai. kontuz, hortxe bertan akatu zaituzte bindala, ez dakit, 30 segundu, beraz, Bai. oso horre. Gauza da, guk inhibidorea eta genukagunez, saiatu geha pusheatzen gero beste lineetara juteko, eta gehiago irauteko, ez duteko momentu guztien erdin. Berriro ere harrapatu ingaituzte eta gaizki atea geha. Ze, lehenengo galdu egun teamfight horretan nahi hartu diate Zeresek hartu dit imprevistoki kuarekin torazpian, eta gaizki atea da. Eta gero, bigarren teamfight horretan, Jinxak bota du, bere trapa bota du,
Eta Bai. Jaize hartu du lehenengo, Jaize atera eginda eta gero berriro sartu da Caitlyn sartu danean, berriro harrapatu izan da. Bizitza asko galdu deu, eta Bai, bukatzen Caitlyn gehatzeaka. bizitza erdiakin bueltatu da bere Hori basea, da. eta claro, gero batez ere bik errangoekin heldu inda, ultiakin, beraz, bueno, ez aukan gaina robo de biraik, beraz, ezin izan du ezer egin. Beno, Getxup, urren urtean txapelketa egiten bada berriz, urren urtean, iraietik aurrera animatzen zeate? Hombre, gu beti prest. Bale, posten gea. Gu beti prest. Ba, bueno, zorionak naiz eta ezin izan duzuten irazi, txapelketa bikaina indezute, kriston partiak ekarri dituzute. Eta gu guztua egon geha komentatzen zuen partidak. Eta, ba besteik gabe, ikusiko geha, ez? Irailean. Sortean. Bai, ni gamera untxeatik egongo nahi zor buelta batzuk ematen. Bale. Vale. Ba, posten geha, ba. Bale. Bueno, Zerrik asko, Bale, zeuei, Getxup. Eta eman zorionak baita taldekidei. Bai, emango jet. Venga, Aio. aio. Eta, oain gaueltzekin itzengo deu, gaueltzen zuteiak. Ez dakit entzuten diten. Ez du ematen mikroit daukanik. Bai, gauetze konfigurar eman eta asistente de audio eman. Eta hortik konfiguratu behar den momentu batean mikrofonoa. Ba, bueno, bitartez, hitzen duguna ez. Oso txapelketa hona egin dute, fedeatzaiek, ez da. Bai. Hori inun zein ber, bigarren amaitu zuten ligan, partiduak garra amaituta. Pentatien aurka partida da galdu zuten, baina gero beste biak irabazi zituzten playoffetan, eta finalean, ba, bueno, lehenengo partidua oso berdindua egon da, eta, ba, bigarrena, ba, bueno, berdindua egon da, baina azkenean ez da enberandura joan partida. Bai, Gaueltz. Atzaldeon. Atzaldeon. Bai. Zoriona txapeldu nahi, Eskerra asko. Bueno, Gorra izen de, lehenengo partida bai ez. Botaio izerdixe, da, ba, laike. Bai, lehenok etxupei komentatzei ginean, eta momentu batean egon da, Shinzao garbi egiten zuen iritezian fokus, zibirri. Hori izen de, molestia bat, partida oso. Bai. Eta pixket esate ginean, gaku ondala partida hortan, ze ja berrota mairu minutu hozikun, azkeneko teamfighta ondana. Bai, oso luzia. Eta gaku ondala justu, teamfightea behandu aia dala Shinzao, irean ezin izendik aia hau. Eta karo, eta karo, aia daneako ja bere taldeko bioiruak auta zaudean, eta ibizikauan, eta ez dezute behar gau. Bai, guk pentsa egon adegu, hori, Shinzao, kesto molestixo da, esate genean, ezin ziala jau nereana. Porque nereana jau ezkeo, ja, adekarrizio karbitezan, porque, claro, gaina partida osun nik eman ditxat kildanak hasieran. Bai. Eta ni fedatze baldiman hau da Shinzao ni akatze baldiman atxik zeitun, teamfightek aldu ditu. Eta, bueno, bigarren partida luzu izen dek, UFDeat ere jun berri izan dezute. Bai. Eta bigarren partidan berdinduta hasi da, igual behien berdinduta, ez lehenengo partidan bezala, lehenengo partidan behia zuek irabazi zute, garbi asko ez nik ezan honik, bentzet, oso fedatuta jukan kilaldetik eta. Bai, teamfight asko aldu ditxo, alare lehenengo partidan, teamfight egin dain etxegen inen, baina galdu etxegen itxean. Azkena irazi deulako irazi deu. Bai. Teamfight ego zondo ertentzio. Eta gero... Fallo indu horta. Eta gero bigarren... Bai. Bigarrengo ikusi duguna izan da tres ondo ibili da, baina ziran bati bat pari bat aldiz sartu dala beha bakarri burruka pixket taldie urruti zeola. Bai. Eta... Tres pixket agerreziu edek da. Bai. Kontuatu da, bai. Batzutan zoa etxek da. Bai, komentatzen eginen hori,
zu adekarri bezala izan da ez, eta Chelsea daukan CC-akin, bagian defensiboki jolastuz eta zui babestuz, igual Sinsa horren aurka zer egiteko aukera zen eukatela edo baina ikusten gaindun frontlanean horre ku horiek botatzen eta Bai, eta zuri deslo kasui gabe. Shinzao, Shinzao eta Shen pixe etortzei joan, da, kiston zaila, Bai. oso zaila. Gero, bigarren partiako banen, jau. Porque, vamos. Bai. Eta Kupulako objeto berri horrekin oso fuerte zio Shinzao. eta galdera titi nahiko nik gau beltz, bigarren partida zeho plantea zute, leitea, ze zea hori, Jinx fuerte da izetek, zean, Bai, leitin, hori, bi ere Bai. devorador berri honekin fuerte zio, baina bukara aldea, ze farmeatu behar dizkik, otamar karga hori lortu iskik, eta baita zeare, ez zigertatzen goian jundana. Zen junte Gora zen jundek, topea. Zeinan, Bai, Irelia. Irelia, horiek Irelia. Bai. Eta Ireliare bai, ez? Kriston fedeoa, Ireliana, Bai, hombre, Bai, topean estompeando. bai. Da gero topeko bat ondo da honin gero teamfighta bajatzen kriston aldidek. Topeku Bai. ondo dotia. Bai, eta gaine... Eta batzutan ketxupek teleporta egian batez boteko bi doble kill egin dunean, zuta ez dakit zein. Hor, teleporta ondo erabili hor. Bai, hasieran behien problema ondo xeuki, porque lau etorri zizkiu, bi aldiz, da bizetan ilgatxuk nita supporterna. Horreta azpizenek hankaitu, jaizek erditik itorri dek, Bai. txikiun gatxik. Eta beste galdera nahiko nik ikein, hemen gu Euskal Gaming dani itziten jarraitua. Jak zakea akadeken egin ultiakin, bakian aneongo gala, o disparatu más o menos set belarreta eta... Lan hori zeak, supporterrak, nahi zantzik, zeak, aitorrek zantzik, horra aldea bota izak gultizu, asmatzi joen, da, horra bota dira, da... Eta premio. Vale. Ba, bueno, zoriona. Eta, bueno, baita taldekidei eman zorionak gure partetik. Eta saria ez tega handia bazakiat esan zen utela Minecraften etxatela hiltzen da zea. Ba, bueno, diru asko etzauke paginan eta premio hori Riot Point batzuk zaudek. Eta, bueno, bakiken zeuen artin, erabaki zeinentzat edo sorteuen, eta esan, bialdu mensaje bat, eta pasako izugu, zarite. Eta, bueno, irire galdenian da, burrungo demoraldi jen eite jauni, txapelketan, animatze zeate? Bai, gu jolastu jau, berreza. Bale. Pentsi poleti zindek. Posten gaitu. Bale. Ba... Pentsi poleti zindek, da beti gire euskarazko proiektu bat apoiatzeatik, ondi da boto. Aida. Ba, bueno, urrungo demoraldian Eusko Gure Zantara da fedeatzeiak izango ditu. Izango berriz pikie, bilen artin, alkar rebantxiteko. Eta... Ba, hoxe, zorionak eta ikusiko behala. Bai, hori, eskerra asko. Ba, uda ondo pasau, eta... Berdin. Eta utzite hau. Horiek, ba, irailin ikusi bai berrizan. Oin freskau pixkat, eta izer dine... Bai, dutxan bato. Bai, dutxan bat hartu. Venga. Bueno, gau bertz. Venga, ba. Ai, aio. Bai, arte. Ba, bueno, Euskal Gaming, Euskarrik asko hemen komentatzen egoteatik. Eskerrik asko zuei, inbitatzeatik. Eta batipat eskerrik asko partiak ikusten egon zeaten guztioi. Zuegabe ez geha zerre, txapelketa zuek ez bazute ikusten alperrikako egiten dugu. Eta, bueno, besterik gabe, iraian zaiatuko naiz txapelketa urrengoa egiten. Espero jende asko apuntatzea. Lehenengo txapelketa izen genuen 4 pertsona bakarrik apuntatu ziren, ura bat versus bat zan. Oain gora 42 apuntatu ziren eta gero justu itxizanean periodoa apuntatzekoa, uste beste talde baten nahi izan zuela sartu baino denboraz eta ezin genuen eta ez ezan behar izan genuen. Eta berri iraian pentsatzen dut, ni betatzen dut jendea izugarri apuntatuko ala, gero igual ez da apuntatzen.
Bai, posiblea igual bi dibiziotan egitea. Hortaz. Ikusi beharko dut nola egin, uda osoa daukat aurretik pentsatzen juteko, alare saiatuko naiz uztai amaierako ja gauzak informazio guztia lagatzea horri aldean, eta jendea apuntatzen juteko iraia arte, denbora izateko jendeak apuntatzeko. Eta besterik gabe, eskerrik asko bestaldean egoteatik, eta hemen utziko dugu emisioa. Bueno, aio, Bueno, ba. eskerrik asko egoteatik, Agur. eta hurrengo txapelketan ikusi bea. Aio,